Asiar irratia. Etorri gure kabina Laiziar irratia Batu zaitez gugaz batera Danon batera Arratza entzuliot, hemen gatoz, beste behin, beste bariku bat, gure Laiziar irratian zentro honetan. Gaur, gorda martxoan 18, eta gaur gatoz Laiziartzen magazineko bigarren temporadako eta 3. saioaz. Hamenekot migaz betiko lez ekipu, Hemen nire parien nordekot? Parien. Zer da parien, aurrien edo onduen? Aurrien, ez? Ez que pentsaba dala aurrien, baina gero lion ez maitan, da, onduen. Parien, ez? Bai. Bai. Behind that scene. Lezo. In front of you. Ira nordekot. Ni, irati. Irati dekogu. Nor gehiago dago hemen salan, hemen patata jaten dira dekogu bat. Baina ez nudito. Patata jaten. Ez nudito. Beitu, belarrizek eta eskero apur bat emoten dago, Bai. Izan gara mugien mordean arantxano deko lepinite eta horre. Bueno, badako gor geratzen hasi da. Bai, erkatu, ez dakit zein dan zure aurikularra eta ez dakit. Nire danak bajatzen. Bai. Entzuten jatzu, bai. Oso, no, lakuek ben bidi ez da. Ia, eta tekniko bedeko gure teknikari mailan betiko lez. Bai, hemen hau. Hemen Asiar. Hemen hau. Bueno, Asiar. Eta hemen esatari moduen bai maitan, nauzue. Maitan, opa gaur gainera gidari. Gidari. Toka bilatea, alan izena. Bai, eta hemen hau, pixkatu erronka hau betetzen. Bueno, badakigunez, martitzen nian, pixkat temperaturak aldatu ziren ez da, eta pixkat kenduketzet gure etxeitari leku, Eta pixkat, ondo gomozan komentati zer pasu zen martitzen nian. Bastak martitzen. Ni esnatu nintzen justo gaixorik edo honaz, eta esnatu nintzen zerue begitu eta zerue gris. Baina gris arraro bat, ez da? Bai, pizka marrotxu. Bai. Baina gris esan kolori, esan ikusten zerue eta... Laiziar gris. Nietat gris esan, Bai. esan marroie. Ez. Zan grise, baina rarue. Ja, ikusi guzi batzuk bai Almerian, bai Murcia aldien eta holan. Baina hori bai zan marroie. Hori marroi naranja, zan, ez da? Bai. Hori bai da, Horrek argaziak badie. Horrek argaziak badie, ostra! Ja. Bai. Bueno, esan kalera urten eta kriston beru, ez da? Eta gainera hautxe irinzten moduen. Bai. Eskate, ahogo esentzazio bat, ez da? Bai, niri kotxe desde luego marroi. Bai, nire bai. Nik ukena marroi. Niko bai. Gainera, justo gabaz, jaben lan eurize moduen, orduen, gelditu zen tantaketan, gelditu zen marroiek erosiketu zen, da gelditu zen olako basa antzeko gauza raro bat, bastante rarue. Vale, bai, egongo esan ondo, jarraitzia azteko barrizekin, ez da? Venga. Nik bateko komentetako, lan, bastante esanguratzu iruditzen jatena, eta da, botoke publikautako, botok eta beste hainbat aldizkaritan edo berriak eta gertzen diren beste proiektu batzutan, agertu da zelan euskararen erabilerak bera egin dauen. Euskaldunek dien herrizetan, hau da. Euskaldunei zetia zer da, 80% gora euskeraz iten dan herria horietan, bajatu indala euskeraz iteko ohitura hori. Adibidez, Durangaldien UEM aditzen dan Udalerri Euskaldunen mankomunitate horretan, badauz Atzondo, Izurtza, Maiabi, Mainari eta Otxandizo, eta hori datara da bien datu, ez da, pixkat. Gitxitu indala euskera aiteko ohitura hori, eta
eta punto batzuk altzi diela, oin ez dakit ondo esaten zeintzuk dien punto horrek, baina hori, ohitura hori galdu indala. Ja. Zakit, gogoratzen duzuen programan laixingarrekin inguin duen Juanjo Espaldak. Bai. Bai. Oso euskaltzaile dana. Juanjo Ballesta. Juanjo bai. Juanjo bai ez. Bueno, azken alizen zestoatik azken izen da, taldeko bertako da eta antza herrikuek zestoak medizie 3 puntu bajau izena, bera, errue bera bota. Berari Bai, botatxe, ai ama. Eta bueno, apa Juanjo eta Juanjo Tarrak euskararen erabileran bera hori zorrara zira guztio horientzako, bueno, jakin deixuen arpoiaz eta urtengo gaela kalera. Kontu zibili. Bueno, jarrituko behar. Bueno, beste berri holan esamulatze bat eta garrantzitsu bai Durangoko merkatu plazantzako gehizen bat, da, zabaldu indala, Durangoko merkatu plazan, beste postu barri bat, hau etarti ditzen da, eta hemen egon ziren Bizio, Sagardo eta abar proiektuko kidiek, bertan dauz ezta, akortan gara zelan, eurek be espika dozkuen, Durangoko plazan, postu bat zabaltzeko asmoa dekiela Durangaldeko hainbat ekoizle artien, eta atzo, oker espalau, atzo zabaldu zan lehenengo aldiz. Bai, atzo inzabion oraxio txiki bat, zirketan, eta horre gomien batzuk ni bertan izen nintzen, eta bai, garai kontzerbeko lagune bertan egon ziren, eta barkatu baina gainontzeko ekoizleek ez doaz ezagutzen, beraz. Ba, hausi zorretakoek dienak bai, esan da, Paco Baso, Ogize eta Bai. Patxuko Baso, Patxiko Baso. Patxiko Baso, barkatu dizen. Bai. Hori da. Bueno, nahiko postu majue montador eta nik uste ekimen hona Durangoko merkatuei bizitza moteko asmotan, ez? Hori da. Bai. Eta nik uste hauekin batera beste batzuk animatuko ziren Hori da. Oso guai. politizeno. Baitu, hemen duko azia izenak ondo. Baitu, izorretarrak die 3. Die Bizio, Patxiko Baso eta Mejoin deizula. Mejoin deizula. Neko ortubariak eta kontzerbak. Beste 3 ekoizle die Durangokuek, Belase, Puia, Baserria eta Delikatetze. Gero, 2 Againarrak, Urien eta Erlia. Urien gazta. Bai. Bai, gazta, Euskal Txerrikiak eta Kasinak. Izurtzakuek, Garaikoek eta Berrizkoek bana dauz. Eskubaratz, Garai, Kontzerbak eta Artizar. Eta horrek die, momentuz. Badie batzuk. Bai. Baina, bai. Aizu mazzago, oso zen dauz. Nak estan batin ipintzen badien normalak besti gutxi gotiez. Ja. Bai, hori esatien martitzen eta eguaztenetan arratzaldez aldu dabiela, bostetatik 7 arte, eguenetan arratzaldez ez, osea arratzaldez bai, baina goizez be bai, 11 ordu bat erdi tarte horretan, eta barikuetan goizetan egongo da zabalik bakarrik. Ja, bai. Eta aurrera jarraituko gu. Bueno, gaur Gasteizen Euskal Herri mailako hainbat gazte mugimenduen dabizen hainbat gazte batu indie, eta sarta gazte ekimenagaz hasi die. Bai. Komentu die sarta gazte ekimena hori dela, dena aldatzeko prest dauzen gaztiek batzeko ekimen bat. Bertan hainbat hitzaldi egongo die, hainbat solasaldi, kontzertuetarako denbora egongo da, gaur Gabaz gaztetxien, Biser tabernetan egongo da ambientie, eta Biser arratzaldi me 5:00 manifi egongo da, mobilizazioe, Bai. eta horregaz, hori dakigu. Eta ez dakit arazuek deko guzen. Deko guz arazuek. Tekniko. Hau adoie edo estoie. Arazuek. Adoie edo estoie. Bai, si badabel. Bai. Dana, ondo. Bai. Vale. Bueno, komentetie. Seño beto. Aukera badeko zue gaztiek hurbildu Gasteizera. Bai. Entzun bierdienak, berbaein, komentau gauzak, aldatzeko proposamenak egin, eta hori. Gero domekan egongo da sablada nagusize, goizien,
eta bertan ja azken erabakizek edo azken hausnarketak plazaratuko dira. Komentetie bai, bizer, iba azoka ongo dela Durango, isorretako askondo karpan. Isorretako Guggenheimien. Horea. Ospatuko 5. birra azoka. Bizer, eta 4 garagardogilen parte hartzi egongo da. 5. edizio honetan. Antolatzaileek esan dabe, 5:00 gau erdira izango dela egitarau hau, ezta? Badakit bizio bertan egongo dela, okerrespan hau. Hori, nik Instagramen ikusi betaz, kriston bokadi. Kriston pintaz. Gaur argazki bat partekatu da, eta atzo bertan egon nintzen prozesua ikusten. Gutxitiko, hasi zian ja. Ai, parkatu. A ver, si probando así, 1, 2, 3, hola, muy buenas. Guantxu, bai, barkatu mikrofonue. Bueno, atzo egon nintzen biziko lagunekin, eta goizetik hasi zian ja bizerko gauza prestetan eta bueno, nik uste mereziko dagoela, bizerkoen potenti izango da, eta hori. Bai, gero bezatie, KSK-ko musikuek proiektuko kidiek egongo diela, ez da? Euren vinilo egaz eta pintxetan, 5:00 aurrera, eta gero badakit kontzertu beha egongo diela. Kontzertu izango da, Jaimonez taldie. Sortzi tardietan. Gero, Galasota taldie egongo da, 5:00 eta badakit be, 12:00 espuela dela. Espuela. ¿Está? Espuela? Eskuela. Espuele guztainako gure? Bai. Ez, nik uste kaleko gauza bat izen da 12 orduna dela, ez? Horri itxi ere muteko eta gero hortik aurrera bakoitza, bueno. Abadetxie preste gongo da, ez? Ikusiku. Bueno, oina abadetxie esan dozule. Abadetxie esan dozule badakot. Beste gai baterako saltu. Bueno, kontu da, aste honetan, aste honetan izen da, ez da? Ego pasaren domekan, no se izen da. Bueno, kontu da, Ibilbedi taldeko kidiek, pasan videoclip barri bat atara biela. Bai. Videoclip, pixkate, más bien, la caja de los recuerdos nire ustez. Bai, pixkat bai. Pixkate... Osa, videoclip bat indabe euren... Girako bidizuek biltzen. Behitu, eta bertan agertut da. Abadetxie. Kontu da, abesti bat sartu da biela, eskerrak bideari abestize. Que bonito. Eta abesti hori para goiten da, eta bidizuek agertzen dira. Eta bitartien be, abesti agertzen da bitartien be bai agertzen dira bidizuek. Baina be bai autarte bat, bidizuek bakarrik diena. Eta bertan agertzen da, isorretako abadetxie, isorretako plazie. Bai. Eta gainera, esan bihugu karatula moduen be agertzen dela. Bai, karatulan agertzen da badetxie. Hori da. Orduen, esatie, eurek eskerrak emon dozku bezala, baina guk be, eskerrak emon gure dutzieguz eurei. Penie, laizerri ratire egon bitie, eina esala. Ja. Esan tarterik egon. Baina, bueno. Ja. Egon. Ja. Sorry. Igual ez daukera bat egon da, eurek behona etorteko. Etorreko dio barriro. Bai, etorteko. Fijo. Eta... Erratiko ati zabale dekiez. Eta... Literalmente. Eta zer tekniko badeko musiki prest. Bai. Entzuko eskerrak bideari abestize. Bai. Eta gomiti entzuliei YouTubeen jarteko. Ibilbedi eskerrak bideari eta bertan bidixo hori ikusteko. Bueno, a ver, dau bidixo bat dana superluzie. Eta dau zamen hasieran dabez barreiten, eta hau da bestie. Hori ez da. Hombre, hori da videoklipo zue. Eta tartien da, zaurek... Baina hau bai da. Hori da. Hau bai da, ez da? Bai. Eta honekin aldo gutxi, ja. Eta gero azten dinen berbaiten barriro, bueltauko gara. Venga, vale. Vale, ba. Venga. Gero arte. Uda korrika zebilen Ta gu esperoan Dena egin dalgen eukan Dena bukatu da Europeísta.
ez baina maitasuna tonaka Baionako leioan Otsaiak amaika Kafeak ta balalaika Tari laguntzakua Ireki ez izteko Denbora zaindu Irri egiten ikusi zaitu Ia, entzun dugu ibilbedia bestize eta oin gure telefono magikotik dekogu gure aizpuru jauna prest, baina pizkat denbora pizkat bihar dau. Aizpuru jaunak zer egiten da gure irratienetan. Azteko guraldia kontau. Bai. Pizkat Errepasotxo bat egin eta eta... kalimana komenta dugu. Nik uste berak barriro be komentauko dau. Fijo baietz. Interesanti izen da. Berak hobeto azalduko da igual, ja. Eurize bekin dugu azternetan, bizerra uste duten guraldia datuko dala. A ber, etxeita? Etxeita? Hola, etxeita? Bai, arratsaldeon. Epa, Ondo entzuten duzu dana? Dana ondo? Juergan da? Bai. Joe, zer deko zu Dana horba? perfecto. Zer deko zu horba? Zer deko suerti ba? Zentzuten da? Ospakizun txiki bateko gaur eta bira enbiar izen dut, gaur exteriorretik emongo dugu eguraldira garpena. Bale, ba. Ja, bota. Beki txain, intro epine biko txau, ez da? Intro. Jo, venga. Oitura honak ez di galdu bier. Venga, badu, Arratsaldeon, laiziar sale. Arratsaldeon entzule maite. Beste astebete hemen izorta tropikalien gaur harina esan dugun moduen kaletik gatoz, telefono bidez. Baina, bueno, presente. Eta zuzenien, eta zuzenien. Eta zuzenean, importante, bai. Eta, bueno, esan. Ez, igual, jakiteko zuzenien esan ordu, etxaita. Hori da, esan ordua. Ze ordu da, a ber, itxain, begitukot. A ber. 8 eta 18, ontsen. Klabau, oso ondo. 8 eta 18 eta kanpuen fresko, 10 gradu. Aterri, Durengon, mentxet. Hoxe, astero moduen, errepaso txiki baten gu pasan astekuena, oin pasaetan nabilen astekuena eta datozen egunetarako iragarpena engu, bai. Venga. Aztien zier zer hau ginen? Danetarik hau ginen pizkat. Azizan epel samar, gero pizkat bizortu jakun eguraldize, euri pizkape haukin ju. Dana esaten hasike euri ona barrez, ze aspaldizen eta negue ganera lehor samar doie eta oini huelez, baina gerora be, euri honek ondengo esku, bai? Eta ganera freskotip, bastante haukin ju, batez be atzo eta gaur. Atzo eurizaz batera freskotu egin zaren bastante, 10 gradu ekin genio zen, 9, gaur bero usainik ez, baina bentzet, atertu dau eta albue hobie. Eta bizertik aurrera, berri honak eguzki sali ontzako, bai, ze zapatu eta domekie oso onak engo dauz, eguraldi honak. Toma. Gehien bat oskarbi, lainoren bat bebai, pizkat zeru edekoretan. Ego aizie egunetan sakar samar, biziketan ibildi gurozuenok eta, aize pizka janbiko zuen. Eta temperaturak eberdi aldien bastante agradabliek, 18-19 gradu bueltan, bangamotxetan ibilteko lehin huelez, baina jersetxu bataz gustora egoteko bai. Eta gabetan pizkat freskatuko du, baina larri beze aizi ibiliko da. Eta gero, astelen martitzen buelta horretan, lainuek bueltako jakuz, euri askorik ez, sozer bai, zirimiri pizkaten leike, busti, baina egun euritxuek izango dienik ez du esango, hengo dauena bai pizka freskau.
pizkate normaloek izango dien temperaturetara bueltauko gara 14-15 graduko maksimuetara. Baina, bueno, en líneas generales nahiko eguraldi aprobo sagratu zurrengo gunetan. Gero azterdikik aurrera be ikusten du, pizkat narrastu ongo dala igual, euri pizkat, baina, bueno, ondinone urrin dau eta Laizia erratiko iragarpenaz gain, bueno, jarraitu izu ez beste kanal batzuk, martitzenetik aurrera zerrengo dauen jakiteko. Así que, bueno, Laiziar sale eta Laiziarkide guztiok badakizue. Eta nien hasego oso atento momentu entezetik jun behar izenaz, baina Kaliman asuntu eta urten da? Aipatu ez. Aipatu ez Kaliman asuntu. Ni gaur kriston espetatiba neoko zan jorrera tropikalak. Bai. Gure meteorologo profesionalak ekarriko esku nolan Kaliman inguruko. Baina Kalimi izen da, ala? Nipentzetan haben albokuek kolakau poti ezabalik itxik. Claro, la ruta del kolakau eta... La ruta del kolakau. Hori da. Ganera izorretan kriston kolakau. Kolakau edo Nesquik. Kolakau edo Nesquik. Kolakau. Ni Nesquiken aizenaz beti. Vale. Bueno, ez guzur bat esangot. Nesquiken aizenaz beti kolakaue, edo, bueno, Nesquik kasu honetan, bero hartzen daben sasoien. Baina gero okinaren transformazio bat eta hasi nintzen hotz hartzen. Hor da, ja Nesquik. Eta kolakaue hotz. Ez ne hotzagaz gurrumituekin, fantasia. Hostia, baina kostetan daue... Bueltak emotieta kostetan. Ez da kuajetan horregatik, bueno, kuaja hoien dago, ez da diru Hori da. Bai, egize da Kalimie baukinu, eta ganera aspaldiko urtietako handizien ez dakit, nik inguruko nausitxo hauekin holan komentetan, eta komentata behin, bai, Kalimie ikusi zendala, azken urtietan da inoz ikusi zendu, baina horren besteko intensidadien, ez dakit gogoratza. Pirineuetan eta edur gainien eta kriston aretza... Bueno, hori, esan bida azier, pasan urtien behaukin ginule, pasan urtien begon zanolako sarrera bat Kalimana, batez be Pirineuri efekta gotxona, eta esango neuke ize, aurten baino irudi deigarri zauek aukin ginuzena. Baina justo Euskal Herrizia esaben bete-betien arrapau, eta orduen nik ustot igezkue baino episodio pizkat intensua aukin dugula aurten Kalimiei dagokio. Bai, ni dakiala. Eta azkenen urtietako, bueno, nik ez dakit ezetuten, ain intensu inoz. Nik ez dut. Izen da exagerau, parat egunien, euskize, ez egun euskirik, egun hautze. Ni aitortu behar dut. Ez maz, martitzenien urten nintzen bizikletan ibiltzen, kriston aizi ebilen, eguraldi eskasa bizikletan ibilteko, baina bueltatxo bat egin eta buelti emona benetxera, ze hautzen hautzaz, begize pikau eta indizio nahi jenaz ibiliko eta etxera. Nik aitortu behar dut. Ganera, bai parkatu, Zimaz, komentetiarren eta Kalimien asuntu epizkatiztiarren zan jaute. Bai, esan. Ganera Kalimien asuntu oso kaltegarri zehi da. Bueno, gure mendizetan esain beste, baina, gure mendizetan, Nafarro aldien, Pirineuetan eta gainontzeko Pirineu guztietan bebai, dauen edurrentzako. Ze usteot Kalimieri eskerre edo Kalimieri erruz, edurren urtzie azelera hoiten dala. Bitu. Hori eko tentzunde. Ez dakit egizedan edo ez, edo ze base dekon, baina, bueno, zentzu eduken leike, ez da? Teknikoki negue bukatu da, ja. Teknikoki domekan bukatzen da usteot. Bueno, Kalimakin ez aurrera tordue. Udabarri meteorologikuen martxoaren batien azten da, hori egize da. Eta ongo hien da kambio horario bai? Esan bai ez, mesedez. Bai. Odorren azte buru, Bueno, zaianik, amendik ja, gora. Emetik eta jaman galabur eta parka laburretara directamente, eta esan balizetara. Bai. Enfaldas ya lo loco. Hori da. Panik aitortu bierdo. Ala, aitortu. A ver. Toma. Oinartez dudala jekin Kalima zer dan. Bizi izan dan arte. Pentsetan bezala Glaukoman zedien izena. Irugarra. Baina, inoen da ze hostia esan, bai, meteorologiko... Rekal, gauza bat esango txut. Seguramente bizi izen dozu zer dan jakin barik. Ze aurten izen da intensuen esan dugu moduen, baina harinak urtietan be egon izen di, Igez gogoratzen dut, ganera, egun baten bastante intensu izela, ez aurten beste, baina bai, egon zan. Ni hori, intensidade gaitxe, bestela nahi gerri bez. Ez haustien Afrikako desertuko ari esala ni baizera. Da zelan hostizia etorri da hona ba. Hori da, zelan hostizia etorri da hona. Gure ondartzako ebeziako heltzen da, handik etorri biako, ezta? Sinistu bierri.
Kuskus pizkat etorriako bai. Hori da. Jo, ba, oso ondo. Etxeita, ba, eskerrik Bueno, asko. bastia, hori bakizu, asteburu horregatik. erra datorra, así que aprobetxau, Bai. Urten kalera eta vitamina T, bai? Bai, All right. perfecto. Venga! Venga, Vale, agur, etxeita. agur. Bili, agurre. Benetan. Take me down to the river bend. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again. Fly me up on a silver wing, past the black where the sirens sing. Warm me up in a nova's glow. Drop me down to the dream below. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see. For you to see. Show me how to be whole again. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. I'll be anything there for you to see. For you to see. Castle of glass, hardly anything else I need to be. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass, hardly anything there for you to see. Bueno, teknikuek broma bat indesku, 40 segundo Berrogei segundo. Bat A ber, pentsaba en musiki amaitu bizala, 40 segundutan, de repente amaitu da.
Amago! Amako. Amako. Baina bixi ibili gara, eta... Bai. Hemen Venga, gozu. Bixi. Bixi. Bixi zaitez bixi. Alikan ondo. Tunin. Naino. Totiri. Huiratxin. Bueno, hain gau aurrera ez da. Vale. Venga. Eta Bai, hemen noski. badeko nire eskaleta honetan, horrengo tartie da... Nor da torroin? Maitane esango. barriro. Maitane. Autoaurkezpena. Autoaurkezpena, ze Ia. ondo. Eta ze karri bizu gaur ba? Gaur Ja. emoziometroa ekarri dut. Baina, Emoziometro eta zer da hori? Emoziometroa. Eta zer da emoziometroa? lehenengo kontako batzu bat ipuin bat, Vale, eta bai. gero ja Ipuina. sartuko gara gaixen. Ipuin Bai, kontalaria bai, laixiarren. Bazen behin. Bueno, Bazen behin. kontu da Maitane gaur izeneko. umiei ikastolan ipuin bat konta batziegu, Peru Madalenak idatzitako ipuine, Durangarra den Peru Madalenak, eta Mikel Valverdek pintautakue, ilustratautakue, Bai. eta erakiot gaur ipuina usuei kontetie, eta hortik nire gaia aztertzi eta asaltzi. Vale? Ok. Hemen Orduen. ikusten Wikipedia. Adiago saio ipuinei. Bai. Bai. Zait Bai, ipuine, bai. berez ikusteko da, baina bueno, nik esplikoko dut pizkat, eta hortik hasiko gara. Pertsatxi. Guruzu, bueno, bai. Bota. Ipuina ditzen da, naskatasuna. Naskatasun. Vale. Ia, bazen behin, larrea aske batean, eta animali hartien, esan 3 ume. Ume hauek, lurrien, dorreak iten zabiesan arrisegaz. Bai Torre Eiffela, eta bai New Yorkeko dorre altuek. Empire State Building, for example. For example. Yeah. Bai Londreseko Big Bena. Aha. Venga, gaixo. Maik, lainoak marrasten zituen bere makilla txikil batekin. Eta lainoetan, baleak, txakurrak, izarrak, eiten zituen. Lur zan dorreak eitea bezena. Eta izarok, bideak zabaltzen zituen eskuekin lurrean. Egun baten, umeak isiltasunez sinistu ezinik, irakaslie hurbildu jakien eurengana. Eta parean zuena, ezin zaben sinistu irakasliek, harritute geratu zen. Umiek ikusia bezan, mokuek zintzilizka, zikin, eta zertan ibilizien ume horretik. Irakasliek esagotzien. Hori da hori, inguru Maria umiok. Goitik bera, loitute zauzie. Umiek, ez zuten oso ondo ulertu irakasleak esatea bena. Ze eurek, dorreak egiten, imaginautan zabien euren burue, tximelet hartien, edo bidiek zabaltzen, irakasliek esan zaben. Hain zikin egoteak, ez aldizuen naskarik emoten. Umiek harritu eta jarraitu abien. Naska? Galdetzen zuen lurrek. Eta esan zaben. Niri brokoliak emoten dozten naska. Baina niri be bai. Ondoren, maik, izaben berba. Eta maik esan daben. Niretzat, musuk, likitz, eta hiletzuek dien askagarrizek. Puaj! Zelako naska! Eta hirugarrenak, izarok, esan zaben. Ba niri, naska gehien, emoten doztena, auto berrien usainek die. Bai, ni be bai. Thank you. Flipas. Arritute geratu zan irakaslie. Eta esaben jakin zer esan. Baina, zer da hau? Oiukatu eta somorroz beteta alde egin zaben hortik irakasliek. Umiek esan leku horretatik. Umiek jolasien jarraitu zabien, naskatasunien. Hori ze baita naskatasuna. Bakoitzari naska zerk ematen dion, senditzeko askatasuna. All right. Toma. Oso. Alabasan edo espasan, sardadiak alabasan, Eta urten irten dadila dadila. abadetxean. Abadetxean edo laixar irratian, bulegoan. Edo jurretako plazan, bai. Isorretako plazan. Segaitik aldatuko guzi ondo due. Bueno, eta hor arte ipuñe. Burure oso borille. Burure torrilla eta ez dakit ikusi zen duen zuek YouTubeen euen bideo bat bizka hor basurdia. Bai.
Eta zelan... Le gusta manzana? Le gusta manzana. Le gusta ez manzana. dixo. Ba, justo pixka horre momentu baten dago, Le gusta manzana. txanda, lokatxetan bultaka, eta Javier esatez, pues bueno, le gusta venir a pasear, y se ducha. Osa, baserri antzako lokatxetan ibiltzi dutxatzi. Dutxa. Eta hori, buru etorri jata zelan iguelu pertsona antzako lokatxartien egotie. Etxo horreko borreko. Le encanta correr en el monte. Su historia es muy curiosa. Vive en este caserío de Arraioz. Se llama Pixkor y este perro de nombre Pastor es su mejor amigo. Dugu Pixkor. Popakatu, Eso no intervino. Todo Javier, ¿qué le da de comer? pues pincho compuesto granulado de un chube y eso le gusta. Otra cosa es vicioso que nada, granulado y del polvo y le das y se mezcla nada. Solo le gusta el granulado. ¿Cuánto come? Muy poco, comer come y le gusta después, si pelas una manzana, le gusta la manzana. A Pixkor le encanta salir al monte y pasear. Ez, gero agertzen da, lokatxartien Todos los días agertzen va a da. pasear. Oin. Uy. El perro le está incitando todo el rato y no dice ni pío. Nada, es amigo, como de pequeñico se han conocido juntos los dos, pues ahí andan. ¿Cómo ha llegado este jabalí a Baztán? Joder, ez dago esango. Pues fuimos un día de diciembre, que no es época de que nazcan los Bueno, sin más, caballitos. aipatzen Que se dago, dutxa. referentzia zan, aipatzen dabela, zan dutxetan zan basurri lokatxartien eta... Takit, apurra eta paradogiko dala, zelan basurri antzako, lokatxartien ibiltzen dutxatzi dala, ez, txikarine kontu bat, eta gorentzako naska kontu bat, ez, umien gorarte lokatxaz ikusti eta esatie. Ze naska, ez? Tximaz, hori zan, parkatu. Apunto ona, bai. Eta niri naska, osea, naska, pizkatolan loi hartin ibiltzen dan gure esatari bat da Ander Duñabitia. Ez tala etorri, baina igual aldotzegu deitu. Baina etxaron. Vale, itxaron. Gero galdera bat eiteko. Venga, ba. Maitane, aldotzegu deitu, así que zu gure zunien, ditzotxegu, vale? Hori da. Gainera entzuten ongo da fijo, así que... Hori da. Bueno, jarraituko aurrera. Orduen, badakizu zein dan, astenetako gaia, naska. Gaurkoen, nik beti. No me digas. Sí, en serio. Qué bien llevado, oye. Bueno, normalien beti nire lurrizte gitxik zen begitzen dut definizioa gaurkoen. Ez da, lan izen, kutri hau izenaz, Wikipediara jot, eta hau izena topa duten definizioa. Naska edo iguina, ditzen jako bai. Zerbaitek eragiten duen sentsazio desatzegin mota bat. Erderaz asko edo repugnantzia esaten jako. Repugnantzia, bai, iguin gehiago repugnantzia. Bai, Es que repugnancia da, mucho asco. Oso, bai, asko. Eta dentera euskeraz? Dentera. Hortzkirria edo lako zer da. Hortzkirri? Olako zer da, Vale. Ba, bueno, ipaixengo da. Bueno, ordel, nik... Ontsi topokot. Ibilinaz, trastietan, ibilinaz ni. Eta... Interreten nahi ez, topautaz, 6 cosas que más asco producen a los seres humanos. Horien erdien, dauz, heridas infectadas con pus, falta de higiene, korputzeko usein txarrak eta holan. Bai, pH potentiek, bai. Alimentos podridos o con signos de estar en mal estado. Hombre, pues lo suyo, ¿no? O sea, elikagaiak seinale bat emoten dutzu zuri, esateko. No me comas. O sea, ez nazazu jan, txarto, no? Hori da. No? Bai, pixkatu zeinek horrek emoten da pixkat. Eta ez da duek. Ez da, prácticas sexuales de riesgo. A ver. No sé a qué se refieren con eso. Zer reltzen da, categoría de riesgo, a ver. No sé qué riesgo corre la gente. Ikusi dozue, bidixo bat, Two Girls One Cup. Por ahí, Ba, esto ikusi baina explika hostieta, esanan, esto gure ikusi. Two girls, bineska, one cup, kopa bat. Esto zu ikusi? Bueno, batxealtzea. Ba, ez ikusi. Badeko zue. Horri txiko dut. Ia beste batzuk parasitos, insectos, animales. Justo zeixu ipinietxien zuke, Justo zeixu bidizue topau, Ai, topau, Ia, parásitos, insectos o animales que son vectores de enfermedades, ratas, mosquitos o lakuek, eta señales de infección en otras personas o animales. Horrek die, internetek esaten dauzenak. Baina nik
herri galdeketa bat egin dut. Oso ondo. Venga. Herri galdeketi egin dut. Edo plaza galdeketa. Isorretako dantzariei. Isorretako dantzariak, isorretan evidentzia bat die. Eta nik erabakiot, eurei joti, galderak. Venga. Bueno, zeuren gana eta sautziet. A ber, sek emote dut zue zuei, naska. Iguine, sek emote dut zue. Txistuek, la hostia. Tambolinek. Eta olako erantzunek egon die. Ah, vale. Txili. Magdalena Bustisek. Ogia bustite dagoenien. Venga, hombre. Papela bustite dagoenien. Nik hau... Papela? Esplikazioa izan da. Hori pertsona horrein izan da, ez? Bai. Ez papela nahi zauzte, maize garbitzen egoti eta papela bustitziek horrek naski egote dutzela. Beste batek, bota hoste, ala niumiak ikusten zenien, umiak eta esan niumiak behi bilten diolan. Txiklie, ahotik atara, luzetu eta barriro be, aurra sartu horrek, iguin emote dutzela be bai. Niri, oza, iguin beste ez, baina, jate asko, ez jate oso agradable. Bai, eta txupatxuz bat hartuko zeinke beste pertsona batena? Ez, ni oso eskurpulosuenaz. Oso. Ez. Mandarina eta naranjan, arisek. Hau, pertsona raro batek esaten du. Nik bekentzen dotxiaz, Zer, jati edo ikutsi. Arisek kendu bihotzoz jateko mandarina. Jateko, supongo. Niri naska beste ez tozten bote, baina bekentzen. Niri aguakati arisek urtetzen dako. Oi, niri horrek be, asko. Aguakati urtetzen dako zenien arisek behin pasauta dauela. Se pasa. Beste batek, zauzte, juerga osteko useine, garatzen dana lokal baten barruen. Amigo. Amigo. Es tu olor. Te presento una solución. La ducha. Baina ez pertsonak dekona. Lokalien geratzen dana. Bueno, ba... Lejía. Ambientar, oza, lehio zabaldu. Sosnagune bat garbitzi, gaztetz bat garbitzi. Gaztetxe garbitzi. Beste batek, japuek. Komentatu dauz, pertsona bat ikustia japuek betaten. Japuek, japonesak. Es, lardo. Estuve, vale, japuek yo. Joder, chaval. Qué puto racista la hostia. Abiertamente racista, o sea. Peña que ve un punto rojo y ya se vuelve loca, ¿eh? La encierre con loco. Dale rec, no. Bueno, jarraituko. Bestatek, animalisek tripak atarata, animaliak deskomposatzen nolako gauzak ikusti, Bai. Bestatek isotzak be komentatu dauz. Isotza? Isotza? Horrek transfondo bateko, baina bai. Isotza edo isotzan joku edo. Hori izan. Isotza haos pasetan hori izan. Baina ibilizien. Obviamente. Esan da benak. Baina ya con gusto. Ibilizien. Por lo que sea. ya con gusto. Por lo que sea. Justo tocó ya con... Claro, no tocó ya. Tocó con la que no le gustaba. Gure partartzaile anonimoa. Zer, nor zan. Bidali WhatsApp bat, 6 0 3 beratzi lau. Hori da. Eta aitortu, mesede. Bestatek ekontatzen da, hau, pasan hastien zelan sagardote izen egon ginen. Potzu begeratu zen, sagardue jausten den lekure. Berez, basue jarri bidi eta ez da potzurik sortu biherra, esagerau ez, piztina bat eguen. Jendi bilizan, piztinatik edaten sagardue. Baten bat, bai. Neta? Bai. Baina koladore barik. Koladore barik. Wow. Eta filtro barik. No filter. No filter total. Ba horrek, naski emantan dau, por supuesto. Bai. Hombre, es que sagarduen posilloen ia kordenaz lehen. Hori, yo que sé, txornetan zagardo botia aterozi edo. Eta, karo, poso guztiz, behien geratzen juten zan. Eta azkeneko trago hori datien, nide, koño. Baina, kuestia da, jausten zana, kupiletik jausten zana, leku Claro. batera hor. Osa, berez, claro, sagardu da, baina, claro, hor jendik igual botado, japo bat, yo que sé. Bai, que zeuken kolore neiko marroizka, oza, etan sagardo kolorie. San, bai, bastante naskagarri. Zikinkeria. Sin más, sin más. Jendia biziri huelta usan, así que... Ulergarri zedienak, zilegi da olako hausa, nazka. Gure autobuse bai. Gure autobuse bai, hori bai. Bueno, komenta die bai, epikersin infektauek, lupetz arteko reptilek. Lupetz arteko reptilek. Bai, lan agertzen direnak, lan de repente, lupetzetan zauz eta... Bete datek be, bastante, lan kuriosu be, komenta bastaz ya, asko pentsau dau. Imagino, pisa esnien sartzi eta hori jatzi. Zer?
pizza bat ez nien guztitzien. Etik hau arrendonga. Arrendonga gitie. Beste batek bere sauzte gibela jati eiako lo guztetan, useinek be atzera botaten otzo. Arrain useine pasaute dauenien be. Hombre, hori eskasa da. Bai, nahiko eskasa. Biologia. Beste batek, ja, pixkat, keixo be pentsau dau, eta imagina dau, jubergetan dola negoten digen burrukak, horrek kriston naska mota dutzola, ni alde nau, bai, alde oso nau. alde. Hombre, baina, vale. Alde edo kontra? Vale, ados. Naska emotien alde. Vale. Pertsonak horrek izan dauenan alde. Bai. Eta azkena nik dekotena hemen, da Donielatzako, Zuloko, urrori. Bai, oso ados. Ure kentzie. Ure kentzie. Bai, oso ados. Oso ados. Eta horrarte. Orduen oin, herri galdeketa hau. Herri galdeketa hau, hori oso ondo, Oin kurot. Bai, telefono atzien dauen pertsona horrei deitu. Venga, deituko txego. Eta zuek be komentatu. Abra hartzen magaituz. Bai. Venga, a ver. Ba, bitartien aldo zue relleno denpori. Jo, ba, nik deguaz eskeburatu jatezpia anekdota. Ba, nik egiten eban lehongo zikonaz nirietatik eta gero bestienetatik. Baina, garai baten, ez dut emango denborak. Bueno, ez dakit. Bai, bota. Gozaltzen eban unian, kafez nie, bai. Eta sandwich vegetala. Ba, garai baten sandwich hori untau egiten eban. A ver. Hola. Aitortu gertaz. Hola, Ander. Ondo entzuten gaituzu ala? Vale, segundo bat. Zer da bitxuek? Hauen zatioro. Anda, doña Betia, majo! Kero majo! Zer zatio! Zelan gabiz orlanien, taio! Topera! Juancho! Levantando España, Juancho? Hostia, Jose Txune, lengu zutorriak. Juancho guria, majo! Da, zer pasten daba ekipo hau, zeran zabixi ba? Ba, ondo, eta zu? Ondo. Zu zer zabiz ba? Mi oñondo. Oñondo. Lana itxiote bertan bere itxio lana, zeur ikasu jerko. Makina. Ba, izu ze motozten nazka niri, los pelota! Ona, ia gambo, emoziometro bat hartien gauz, eta gaur naskan inguruen gauz berbetan. Zuk badeko zuelan zezer naska guine emoten dutzune? Jo, badeko zezer komentetako. Ia ber. Iguine gauza asko emotezti ez, baina gizema gente faltzuek. Rebota indukuro esplota. Hori pizkat zuk esan dozuna gaz bat, Nik esan dozuna bat. Batzutan pelotak behiziten dira faltzuek, ez? Normalien bai. Bai, por supuesto. Pelota ba, osea, faltzuk erizekin batera. Eta izeteko faltzu izen bizara, fijo. Bai. Ba, pertsona pelota bat izelik faltzue bardin, ez da? Ez teko zerikusirik horrek van de la mano. Hori ba. Hori. Hori ongar esaten bai. Son rodadores. Bai. Ba, bueno. Eskerrik asko. Ander. Hori zen da, Ana. Joder, bierrea vuelta biot. Edo ez. Aldo zuzkontau gauza gehiago, ja. Bai. Pentsau pixkat. A ver. Egingo zu anekdotaren bat naskan inguruen, edo pasau izen jatxun gauzaik naskagarri zena, edo... Bai, juerga baten edo, ez da edo gustau iten jatxun gauza naskagarri bat, nila aitortu ni gustetan jaten, edo jatan. Venga, bai, aitortu gauza dela bastante naskagarri ze horren txundo, eta ez beste batzuri motitzena naska ez, ogitxe, bustitxe, olako gauza melosillo edo ez dakizan esplikau. Bai. Eta nik oso gustoko dut gozaltzi, eta hoia pizkat, esaten dana, muy porno, esaten dana, gozaltzeko orduen. Bai. Bota ez nierik olakabe sendo, bero, hor, grumito barik, ondo erein, eta galletak Maria. De 4 en 4. Ah, posito. De 4 en 4, ez, jota txikitu poltza mertan, eta bota dana hor, ketxupek ezagun mazakote. Wow. Hostia, ni gustetan jatan hori, Dios. Sekan hor, jota koiari izarte zutuni geratzen dana. Matza potolo batein, eta emoitu, hori guztiat, eta pizkat nazka moten da, ikustezu ze oso txula txarra dago. Para nada. Baina da, itzela, horrek edo zein egun beltz argitzen dau, baina, mano de santo. Ondo gozaltzen duzuzuk orduen, Gero lanago horretiko, Aspaldi ez da teinolakorik, Ba, kabuela lei, hori gozalitze baino bi, hori gitxi ongo dia, ba.
Ba, eske itxela da, baina eske azken alazien ez nik, ez dakit ikioste horre pixka korte gestion edo komunia biltzen dago orduen... Ba, bebida de soja edo laku, Tolerantzia la lactotza deitzen jako. Bai. Lactotza. Sartarbe, horri sartarbe deitzen jako. Ja gozaldu bezin duenala, Gambo. Eh? Ja gozaldu bezin duenala, Ander. Gozaldu bai, baina bain ja, bakizu, jende nozitzen moduen frutatxue eta zaintzen gauzak, Nene bada jangoikoe. Ja beste datena, Kefir. Avena, olako... Kefir, tostadas de aguacate con semillas de chía, todo lo que gauzak, ¿eh? A mí me encanta. Aguacaterik ez tekez, baina bueno, sería una buena opción. Los consejos de Juancho, Juanchuren consejos. Baina ezin dugu lezan ordan, Juancho. Ez dakit, junda. Junda. Junda eta junda, de repente. Juancho bibili irratetik ala, Juancho bese. Juancho bai. Bueltak emoten, puruleando, ez dakiz ez da nabile. Etorri da, esaten Josetxu ez da torrela. Ah, vale. Ja, gaur ez. Baina bueno, eske bebai etortu biot, aste honetako leixinkerren parte hartu dutela. Bai, soserbakigu, bai, soserbakigu. Bai. Ez dakit ipiniko eta, bueno, pasan aztien Josetxu ipintzear gauz. Bai, Josetxu bazalkartu nintzen da esagosten. Datorren aztien banoi, Eukin, klar, bueno, gero ordu erdiko sermoi sartu osten, baina esagosten datorren aztien badatorrela. Ba, betiko moduen pesau. Bai. Eskarekin juntau eskero eiatzu despegetan, Bakarrik bizita eta despego bezin. Eta zela niri betxaten guztetan isilik egotie, ba, bueno, bizeke Bixen hartien, han egon ginen itxe ordu bete bat barriketan, eta, bueno. Bixen hartien berbain, da gero bat abestiet gaitik eskapau, eta jo, ke pesau. Bat, Josetxuk eta zuk, jo, ke pesau. Ez da pentsatan, Josetxu nire txik esango, hau bai tipo maju, etxerako majo, hau bai, hoi seguro esango dela. Seguro baietz. Eta, bueno, dana ondo bidien, nibe gongo naz, datorren aztien, aspaldiko partez, ja astute deken azkeneko no segointzen hor zuekaz. Dago guepe badaz. Ba, ez dakit. Urte barri egunien edo. Ja, denbori pasau da, Txiko este zure sartzen? Bai. Ez dakit zuri biherrera oin sartu itxiko gotzuen sartzen, baina. El encargado, que va. El encargado. Nik uste falta menabe la bota, así que imagino. Orduen lan askorik ez zuzen. Nik galdera batekot. Ostira, larratxaldie, claro, es que, claro. Maitene galdera batekola. Ja, gure visitante izen zan batek, bat ez dago gogor zure parien. Zeran, parkatu zuten zuen? Gure visitante izen zan bat ez dago gogor zure parien. Bai, hemen artelan bat itxiozku, bere. Torri zan main programara eta itxiozku nola. Artelan bat. Bat baino gehiago dauz hemen, bueno, bai, rekordatorizo moduen nolako obra de arte bat orman itxiozkun hemen diabil, ganera nire ondoko puestuen dau. Epale! Toma! Gorantzia gure. Gorantziak. Faltan botaten dugula. Horrez gain hemen dau lepotxo bai, gure... Hombre! Lepotxo! Jota fuego, tak egurrien... Eta Julen Ardanza, bai. Julen, bai. Sokatiran da biena, bai. Jo, si la isian ratia erdia San Vicente, ¿no? Claro. Igual, urremo azteko patrocinatxe igual San Vicente. A ver, esa hecho sugerencia. Unas piezas ahí. Unas piezas de metal. Gure bazue, Gernika kuadro burdinan fundi dute, urrengo leixin. Ojo! Ojo, doktore. Kontuz. Hostias, baina hori amen ipintzeko, nik hori ez nuen oparitzen, Ni hori ez nuen oparitzen, Lazen biztu, zuretzako gorde? Amen, gure estudizuen. Bueno, abaditzeko hormetan igual esketiko moden egongo da, eske ikusiot eta eskuetan eukinot, eta esango zuet, igual pizetzen dauz, 15 Ojo, ba, hogei bat diebe. Kladurrezko horma bat esketzen boz igual, hor ni ebera joteko. Bueno, edo kuadro ipiniku abaditxe eusten, kolumna moduen edo. Bai. Ipinilei. Ba oso ondo, Ander. Ba, hori txiko txugu lanien topera, bariku ondo amaitu. Eta ya askorik eiatzu falta, así que ánimo. Datorren hastien egongo zen. Hori da, datorren hastien egongo gara hemen zurekin eta zu entzuliekin, así que... Oso, ondo, animo zueri eta saio borobilo eta amaitu. Oin arte borobila zio zue, da niño borobilo amaitu. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, Bander. Venga. Bai zerdan borobile bai.
Zer da boro bile? Pelota! Eta baina faltu ez. Bueno, va. Venga, Vale. Ander. ¡Ánimo! Agur. Agur. Bueno. Ai, karo, pentsat, abesti zen zain egonaz. Ez. Vale. Ondino ez du amaitu gure tartia. Bai, amaitu dugu. Bai, amaitu dugu tartia. Zuek ez dozu esan. Karo, ez dugu esan. Zuen erantzunek jakin gurotaz. Ja. Enrekalek pixkat bai kontau da. Nila bat aitortu dut. Nik nazka itotan gauza nazkarriat. Baina azken aldien eukino da anekdota oso barregarriz eskolan. Eukinean ikasle bat. Tot izango gure izena, baina bueno. Ez da esaten ez. Ez. Bueno, egun baten Diego, egun zan horre... Bueno, tipu edau, eserite, umiek mokuek entzeko eta ekien, txanda. Ez da arroio bat, baina da kutxa bat, papela... Bai, papela, bai. Dispensador de papel. Hori, dispensador de papel. Eskure deki egelako eskumaldien. Eta bera, justo eskumaldien. Eta nina eskerra aldien. Eta ze gertau zen, egun baten etorri zen akristo moku egaz. Eta atxiz eban, doministiko eban. Eta, karo, geratu jatan umi holan alde batera begire. Junzan papelan bile, eta zeukola ezer. Eta de repente, maizu, papela bukatu da. Buelta emo eban umiei. Gara, alkei guztizena mokos beteta. Kandelak lurrera jausten. Eta dana, txorrata, moduen. Claro, eta nigelako beste puntatik, hartu negan bertan neukon roiue korrika baten gelako beste aldera, ume guztiak soratzen. Despensa hona auken orduen sudurretan. Bai, sudur txikixu mie, baina gero moko, parregalar. Moko es una locura, Baina oso barregarri zen, egiz esan momentu izan, como naska eta barregura tarteko, ez dakit, emozio oso intensu izan. Ondino gogoratzen dut, bizipen hori, buah. Bai. Gero begira, kasli zen da, holako gauzak ja izten da beneska emotien. Bueno, segun, pardelo batzuk bai badauz potentia. Bai. Baina horrena sartuko, ze hori jasa beste... Pardelak badia potentia, baina bueno. Baina bueno, mokue, bueno, baiki, pixarma barregarri hori. Bueno, bai. Edo xalau, ikusten duzu mie da. Xalau. Mokos beteta da, como, que majo, baina, pero que puto asco das. Pero no me toques, niño. Ez aiz askurrilu. Eta bueno, teniko estan aldetik hor txiko. Niri naska gehizien motostena da autobuseko botakak. Horre da munduen gehizien. Osa, ikusten dozu baten bat gainera. Ja motosten naska ikusten dozu nien pertsona dia zuri. Eta ikusten dozu nien botakengo dau. Botakengo da, de repente hor ikusten dozu pasillotik botaka erreka bat. Zeti, normal izaten da... Baina hori ez da pasau. No es pasau da. Hombre, ongo urtien ez da pasau, baina ongo urtien ez pasetik ez da gure esan inoz ez da ni pasau. Ja, claro. Osa, botaka egiten da ni gainera juerga baten ostien da, sobre todo, sagarrotegi baten ostien. Ja. Osa, botaka izaten da oso likidue, bale? Orduen, normalien atxien juten dan pertsona bada, zetik ez da gure aurrien ikustie jendiek. Orduen, atxera juten da, Maria egiten da gehiago, orduen egiten da botaka, eta autobus guztiti juten da erreka bat botakana. Gero de repente jendia azten da apuretan, gero beste bat egiten da botaka, jendia ja zuritzen azten da. Osa, da, desastre bat, eta zenzara urte norte gainera da kristuen usaine. Usaine. Eta nire txatori da momenturik apuro behizenen motosten zaitik. Beste gauza batzuk naska motostena, bueno, aldozu begitu beste leku batera, alzara eskapau, pero hor ez dago eskapatori zarek. Hor ikusien bizut usaino enbiozu bai edo bai. Ezin dezabaldu lehioek. Ezin dezabaldu zer. Te lo comes con patatas, eta da mucho asco. Bai. Eta, eta ya está, solta voz. Ya está, te la seguiratu. Bai, ya está. Ja, botakak dira. Eta aurten ez da egon botakarik eta asko eskertzen dut. Bueno, eta ipinozkoe poltsatxo bat asiento bakotzien. Botako gora oso behin. Bai, txanu. Por si acaso. Horrek asko daki. Bai, ez. Bai. Jendea de askotan jongo zan hermani. Aingeru, nire bihotzea. Aingeru. Sumajo. Bairati. A ver, gaztaietatik aparte zer. Es que motosten eiko aska, naska, gaztaien usinek, tio. Baina, gainera, nire txien amamak egiten dago gaztaie, orduen, jure manaz frigorifikora. Eta gure tartu jogur bat, dauz 5 gaztai, eta tortinetek kriston gaztaien usine. Eta eskezin dot. Eta badakit dala super unpopular opinion, en plan, oso, baina, da holan. Herria zurekin. Ez que da holan. Eta queso de cabra, ezin dut hori bai, ezin dutela. Baina ezin dut 0. Ez ebes. Eta gatzatua? Hori berdinate. Ze hona da ben gatzatua.
Mardies nia zein dau. Bai, badakit. Gazta altzen da nien, ez? Bai. Osea, marra hori ja gurutatzen da benien. Eta gazta Filadelfia? Horrek bai berdinate. Hori bai. Eta quesitos mascarpone. Quesito caserio. Horrek, bai. Eta Babybel. Babybel es... Hor muga, ¿es? O sea, entre quesito de caserío de la vaca que ríe eta Babybel. Mítico queso fresco, hori tampoco me importa. A Burgos de Arias bebais sartzen da? Este como señas con... Es... Burgo de Arias. Burgo de Arias. Burgo, está Burgos de Arias. Burgos de Arias. Burgo de Arias. Burgos Aria. Burgos Aria. Solo tú. Burgo de Arias. Ostra, ahí da, Qué tema. Hor dautarte orduen, ez? De Burgo Aria eta Babybel. Horre, chico. Jakitxeko. Jo, no nos echabas a todos a fallero, pues tened en cuenta. ¿Qué le echan a la ensalada? ¿Burgo de Arias o Babybel? Burgo de Arias. Ya está. Eta Maitanes, zu? Zuri? Bai, hori da. Nik komentatzen akorrek, niri adibidez, gauza hablan bustizek. Jatekoek dien gauza bustiak. Bustiak? Sopa. Dana berez, jateko. Sekue. Eta jaten dana, agertzen dana busti horrek. Ogia dagoenien bustite. Eta tortilla? Tortilla de patatas? Ez da bustitzen, hori da busti. Ez da busti, baina du likidillo badau? Me encanta! Kuajau barik, ez? Kuajau da asko, tio. Eta arratz frigitu baten geratzen denien zuringo apur bat ondino kuajau barik gorringoan onduen. Abertan dut bizkatia. Ni barrure, baina... Nahi zote gotia. Aparteta botolan, eta ahí está. Zuri atxu. A ver, es que da pizka moquillo. Nireko trukoa. Bueno... Bai? Sudamerikako herrialdietan deitzen da bezlan, huevos fritos no, huevos... Ez dakiz handitxo. Revueltos. Ez dakiz egiten dabe, baina arratxa frigitu ez dabe alde batetik egiten bakarrik. Bi aldietatetik egiten dabe. Osa, egiten dabe ba normalian hori, oinarri zen itzi eta gorringoa. Claro, eta gorringoa buelta moten dabe. Astiro eta ondo egiten bauzu, gorringoa ez dugu zu zertan bukat, apurtu bihar. Geratzen da arratxo, como hori. Guztiz egozite, eta ez de... Mokillo egoteko arrisku hori, ba... Por ejemplo, hamburguesak eta iteko, guk errikuen eta bai, bai emototxezu bueltie, pizkat zeietako, eta hamburguesan sartzeko ez egoteko super... Pizkat eiteko eta holan ez apurtzeko sorik eta kriston desastri iteko. Eta ez da txarra, Hori. Igorretarako deitotzen tapa ipini. Bueno, baina, vale, oso ondo. Bai. Eta bueno, hau eta oinar. Gude nazka metroa, bihurtu dana en consejos culinarios. Bai, pizkat. Bai, hemen itxiko guia emoziometroa, nazkan inguren da, izen da emoziometro hau. Entzuko musika pizkat. Eta bagatoz, Aitor Pekatari entrevista. Abestia. Bai. Da, lehenengo aldia entzute gure. Gaur, nazka gai honegaz, nazkan inguruko abesti bat ekarri dutzi dugu. Así que entzuko guk lehenengoko aldiz. Eta ber zer da. Eta gaur argitaratu da. Ke asko! Ke asko ditzen da. Ella es la basura. Cuando la veo por la calle. Cuando paseo por el parque y acaban de ensuciar de barro el tobogán. Asco. No lo puedo soportar. Asco. Solo me quiero alejar. Asco. Asco. Y me supera y me da mucha dentera. Chicles debajo de la mesa. Papeles tirados en la acera. Que alguien lama mi piruleta y los contenedores que no huelen a flores. Ve una mosca en mi sopa o un gusano en mi manzana. Y esa cosa pegajosa que se me pegó en el pie en el mar aquella vez. Asco. No lo puedo soportar. Asco. Solo me quiero alejar. Asco. Asco.
Aitor Pekatari. Gaur, Herrigora proiektue. Aupa entzuliok, bagatoz bueltan barriro, gure tarte izerragaz, Aitor Pekatari tartigaz. Da, esan dugu moduen, gaurkuen guetzako egun berezi bada, seguri ilusio asko egin dozkun elkarrezketa bat ekarri gaur. Bai, Gure Aitor Pekatarire. Esan dugu moduen, Herrigora proiektua aurkeztuko gu, eta hortarako telefonuen bestaldien, deku Herrigora proiektuko partaide bat, arratzaldeon. Arratzaldeon irati? Apa. Aupa, valeo. Hoi bai, ez? Arrazion. Hori irati, bueno, ez dakit, aurkeztu zaitugu Herrigora proiektuko bosera male moduen edo, bueno, azteko, bueno, entzule gehizinak edo jakingo dabie, oso ezagune da, Herrigora proiektu, baina, bueno, despistauren bat horti badabil, guztiak aguna saltzi, ba, bueno, zu apur bat norzaren eta ze bier edo zer egin dozun, ez, Herrigora proiektu honetan. Bueno, bani, bakiotarra naz, Herrigorako kidea, bueno, eta Herrigora ekimen herritar bata, Nafarroa hegoalde eta erdialdeaetik Euskal Herri osora zabalduten dan proiektu bet, eta, bueno, gure helburue da Nafarroa hegoaldeko produktuei bidie zabaldutie Euskal Herri den, eta hortik ataraten dugune, ba, euskerantzako, euskerarako eta euskeraz eiti, ez? Eta, bueno, niri toketan da, tapur bet, Bizkaitik eta ibiltie, eta mezu hori zabaldu, eta herri proiektu honen zabalpena aiten ibiltia. Aipatu zu ez, Nafarroa inguruko produktuek eta, bueno, zari lapurua zabaltzen ez, ze produktu eskaintzen, ez dakit, adibidez plantea dutolako supermerkau batekin, ze produktu ez, ze desberdintasun egongo zan, ze produktu eskainiko ziren ez, proiektu honetan? Bueno, gure desberdintasun nagusiena, badauz gure produktu batzuk supermerkatu eta bat topeko deurez, bueno, gure desberdintasune bada guk ekoizlien prezio bardinen eskaintzen dugu zela prezioak, ez? Guk azkenien lortuten dugune da, ekoizliek eskaintzen deuren edo eurek emoten deuren prezio horretan, Euskal Herri guztien prezioak emotie, herridetan iten da nauzolanari esker, ez? Diferentzia hori da, ez? Bitartekaritza lan hori ez dauela, egiten dugule, herridanatan deko guzen bolondrezare horreri esker, ez? Hori da, gure oinarrietako bat. Irati, oinebi zarela komentetan, ez? Bueno, zaretzen zarela, merkatueri edo duintasun bat emoti, ez? Batez be ekoizlieri, eta, bueno, ikusten da, bueno, ikuspegi politiko bat ekozula oso landute, ez? Ezarela enpresa bat aluso esaten da moduen, ikuspegi politiko lando bat ekozuela, ez dakit, apur bat honen inguruen hausnarketa prozesuriko kinjo zuen edo aipatu alboskuzu, eta gero voluntari zuen inguruen be, galderatxo batzuk ingurutxuguz, aber, dana voluntariotza dan, langile dauzen, dana kidez osatute dauen, apur bat antolamenduen inguruen, ez? Ikuspegi politiko eta barne antolakuntza. Bale. Bai, guk, gure oinarridek, Herrigoran oinarridek lau dire, ez? Euskera dekogu, Nafarroa hegoalde dekogu, elikadura burujabetza eta auzolana, ez? Lau oinarri edo zutabe horrekaz jolastuten, oinarrituten egiten dugu guk gure lana, ez? Orduen, guk bai gure dugu Euskal Herriko produktuek eta elikadura burujabetzan, ez? Egunerokotasunien kokatutie eta egunerokotasuneko konsumo ohituretan eragitea, hori bada gure helburu bat, eta guk hori egiten dugu Nafarroa hegoaldeko produktuek eskaintzen, ez? Badauz beste dinamika batzuk eta horrekaz bat egiten dugu, baina guk egiten dugu Nafarroa hegoaldeko agerreremuko produktu horrek zabalduten. Bai. Eta horregaz batera, euskera bebai, Nafarroa hegoaldean, badakigu Nafarroako gobernua, zona nego asko zona moduen definituten duen eremu hori, eta zona mistan dauen eremu hori bebai, indartu gure dugu, ez? Bertako ekoizliet deko guzen danak, baina udazkenien egiten dugun kanpaina bat, Euskal Gintzara, hango Euskal Gintzara be, diru partida bat bideratuten dugu, euskera ikastolatan, aekan bitartez eta sortzen bitartez eskola publikoan eredua bultzatuz, euskera indartuteko, eta
bebai lotzen dugu, ez, produktuek bideratuten, ekoizlien etxietako atiek bebai euskerari zabaldutea, ez? Hortik bada bere, ekoizliek zabaldu dozkue ate hori eta lortuten gabiz, produktuek euskeraz etiketeta egotie, webuniek euskeraz egotie, Nafarroa hegoaldean gugaz lan egiten deuren 23 ekoizliek onartu deure, 23 ez barkatu gehiago dire, 25, euskera planak onartutea, ez, 2023ko danak martxan imintea, orduen, bagabiz, ez, 4 oinarri horrekaz aurrera egiten dugu. Eta auzolana da gure azkenengo, baina ez, garrantzikitzi hauko zutabea, eta oinarrizkoa da, ez, gure funtzionamendureko, Europarik ez da, ez, hor, Jurretako Jon eta Ainakon bitartez lortu dugu zuen kontaktu, eta Europarik ez da, herrigorarik, orduen, guk ametik aprobetxe eskerrak emoteko lanien dabizen herritardanari, gure komunidadean parte direna, eta eurek direla gure oinarride. Barkatu, Aipatu duzu, lau oinarri deko zuzela, proiektu honen euskarri, eta, ez dakit, alde batetik hori, euskara bultzatzea hegoaldeko Nafarroan, ekoizleek bitarteka... Hori da, eta ni holan, agroso modu ikusite, esaten dut, ze gauza igual hain zaiak, ez? Gaur egungo gizartean horretako baten alde borrokatzia, eta baina zuek lau edo... hainbat borroka liberien ekiten dozu zela, eta ez dakit zelan bizi dozuen hori edo zailtasun horiek biderkatzen dien edo guztiz kontraku, dan elkarlanien jartzean errezo egiten jatzuen honekin aurre egiti edo ez? Nik esan honetan erreza badala, ez? Iten duela batak bestie lagundu, bultzatu, batzuk zuzenean beste batzuk bitarteko bide bateaz, eta iten duela erreza izetie, ez? Karo, ideia martxan imini zeurenak eta, ez? Oin dala kasi 10 urte, karo, okurridu dakienak, oso ideia ona euki zeuren, ez? Dana azizan, guazen argia ikastola laguntzera, zelan egingo dugu, bertako produktuak asosatukotako saskiekaz, eta hortik abiatu zen, eta ikusi zen, erantzune oso ona zana, euskal gizartean erantzune ona zala, eta egite da denporagaz, nik uste direla, erraztu egiten duela, ez? Guk mezuek dekoguz, bai ez dire teorikoak ez, praktikoak dire, auzolana, praktikan iminten dugu, eta aspaldidanik Euskal Herrien demostre dugu auzolana dela tresna bat, ez, itzutz bat baino gehiagotan tresna bat ala, eta gu praktikan iminten dugu. Eta erakusten dugu auzolanari esker, lan kolektibo horreri esker, posible dala gauzek eitie, ez, eta posible da auzolan horreri esker Bizkaitik bultzatutie Nafarroan Euskal Gintza, posible da Nafarroako lehenengo sektoreari bestelako bultzada bat emotie Gipuzkoatik iparraldetik, talekudanatatik, ez, egiten dugu, eta orden nik uste dut erraztu egiten duguela. Emoten dugu oso gai diferenteak direla, eta euren artean harremanik ez duela eukin behar, baina lortu dugu formula bat ondo funtzionetan duguena. Bai, da oso formula interesgarri ganera, Gero beste galderatxo badeku, lehen hasiera baten aipatuzu zuek, barne funtzionamenduen kanpainak antolatzen dozuela, eta gurotzugun galdetu, ia funtzionamendu hauslan doien, eta oin 2022 urte honetako kanpaine eslan jungo dan, o entzulientzako informazioa helarazteko? Bai, guk urtean zehar bi kanpaina egiten dugu. Udazkenan egiten dugu Euskarari Puzka kanpaina, eta hor helburu nagusia da Euskalgintzari bultzada bat emotea, ez? Orduen, Nafarroa hegoaldeko produktuek osatute zazki berezi batzuk osatuten dugu, eta zazki bakoitzaren prezioan 125, zonaldeko Euskalgintzara bideratuten dugu, lehen aipatu duten moduen ikastola, AEK, sortzenen bitartez, ez? Eta horrez gain, gerraldia ez, ante eremu horretan martxan imini dugun ekimenan bitartez. Eta kanpaina honetan, eskutik eskuran, urte osorako despentsa betetzeko asmoagaz, egiten duguna da olio bidoiak banatu,
eta gero produktu sortak, 12 produktu sortak, zuri, piperra, korburuak, menestra, oso Nafarroa hegoaldeko produktuak direnak, batez bez, justo horrek aipatu gauzenak, igual ez ezaguna bat diren batzuk, arroza, Euskal Herriren arroza produzi duten dugu, lekaleak, lortu dugu berreskuratutea garbantzuek eta dilistak berton produzi dutea, eta guk hori zabalduten dugu. Eta zelan funtzionetan dugun, lehen aipatu duten auzolan hori minten dugu martxan, Kanpainak hasi aurretik, udazkenekoa eta udaberrikoa hasi aurretik herri joaten gara, herrietan dauzen bolondrezare horregat batzarrak egiten dugu, kanpainako helburuek eta azalduten, zelan antolatuko gara, zelako eskaintza dauen eta bar. Eta gero behin kanpaina eskaerak eiteko epea zabalik dauela, ontxe, kanpaina honetan martxoan 30 arte eskaerak eiteko aukera dauela zabalik, eurek lagunduten dozkue zabalpenerako, gure eskaintza ezagutara emoten, herrigora zer dan ezagutara emoten, leku batzutan ekimenak antolatuten dugu, adibidez datorren barikuen Ibai Zabalik astolan egingo dugu bertso saio eta olio daztaketa bat. Jumiko gara gu bai. Eta bai, martxan gabiz, eta behin eskaerak egiten dugu zela, gu ekoizleekin minten dugu martxan, produzioa azten deure, lote desberdinek eta osatu, eta kasu honetan azte santuen ostien, banaketa egingo dugu, eta banaketa horretan bai, bolondrezak lagunduten dozku, herri gune desberdinetan, jurretan kasuen dantza taldien lokaletik, lehen aipatuten Ibai Zabalik astolan, Euskaltegi, Txoko, Taberna, udaletxetako lokalak, badanatariko lokalan bitartez, banaketa egiten dugu, eurek egiten dugu lan horreri esker. Hori, entzulientzako, martxoako 30 arte dekozu epie eskarizek eiteko. Eskarizek eiteko, zelan einlik gure entzuliek, webunetik, telefono, zelan funtzionan duzue? Bi bide dekoguz nagusiki. Herrigora.eus webgunea erabilite, bertan sartzen diren momentuen gure eskaintza ikusi izango dire, neure, eta beste bide bata gure telefonoa, ondo gaderitzezu esan ingodotelan apuntetako jentiteko eskureukiteko, 848-8 telefonora, astelenetik barikure, goizeko 9:00 ordu bat aterbietara gauz telefonoan arreta emoten, eta horrek dire, eta gero, herrietan ezagututen deure zenan bitartez bebai, eurek asko hortik etorten dazkuz, hau horrek emoten dazkuzen eskaera asko dire. Ondo, orduena... Beraz, irati alegin du gara telefono apuntetan, baina zakit, guri denborarek ez bozko eman apuntetak ustetan txulieko. Dala ez da esan bider, Laur. Errepikatuko dugu bat. Baina entzulientzako, entzule gartu papela eta boligrafo eta apuntao. Hori, hartu behiela, venga, papela, boligrafoa, 848-8 2 Oi, fenomeno. Oso ondo. Entzulientzako. Hori, produktuek eta eskatu alizeteko, eta herrigorari eta euskerari eta bai nekazaritzari bultzada txikitxo bat emoteko. Eta entzuleren bat adibidez, proiektuen barri jakin ez dagoen entzule bat demagun, ez? Oin proiektu guztauiako eta auzolanien parte hartu gure dago, ez? Zelan hartu leke persona batek, gure entzule batek adibidez, parte, ozelan izin alda kideo voluntario zuen proiektu honetan. Nik esango notzon, herriren ezagututen badeu herrigorako kanpaina garatuten duena, beran buru eskaintzeko lagunduteko batezbe banaketan lan asko egoten dalako. Eta beran herriren espada gondino herrigora, gu gazarremanetan iminteko eskatuko notzon, prez bada, gauzolan horretan parte hartuteko, info@herrigora.eus emailera idatite, eta gu bera gazarremana ingo dugu. Baina gero badekuz, bebai beste momentu batzuk, dana ez dire kanpainan lagunduti eta hori ez, badekuz beste momentu batzuk, udazkeneko kanpaina gazlotute bebai, auzolan bat egiten dugu ablita zen, zazkidek eta osatuteko, 200 lagunetik gora batu ginen igez berreskuratu izan gendun, pandemia garaien atxera botabide izan gendun ekimen hori, eta horbe, badau, tartie, familiri gazioan, eta zazkieko osatuteko danon hartien. Ikusten zuen moden, herrigoran lanak banatuteko moduen ikusten. Bai. Orden, nik kentie bai animeko neuen, euren herrizetako taldera hurbilduteko eta laguntza eskaintzeko, eta gero, guk batik zabalindeko guzela bolondrez barrizek eta gure komunidade hori ondino behan diragoa aiteko.
Jo, elegante. Rekal, besterik. Txiku, azkenengora jungo gara orduen. Bueno, heldu gara apenas, benetan pilo bat gozatu dugu elkarrizketa honegaz, Aitor Pekatari Errigora honegaz. Baina gure tartia amaitzeko, beti badekugulako galdera izar batez, gure entzulieri gehien guzteinaken galderie. Eta hau izaten da, gu Laizia Irrati hau abadetxin dau finkatute, abadien estudizuen, eta hau bihurtugu gure konfesionario propizu ez. Orduen guztetan jaku, elkarrezketatzen dugun persona proiektu bakotzari, esatie, aitortzeko ez, bere pekatu bat, bai modu personalien o bai kolektibo moduen ez. Kasu honetan proiektu Errigorana da, ez dakit Errigoran inguruen, zuri personal, baina pekatu txo bat entzulientzako morba apur bat emoteko elkarrezketa honeri. Nik pekatu gaipatuten dozu esenean, burure etorten da, Seven pelikuli, igual frikirenaz, baina, Los 7 pecados capitales eta hori, eta Errigora izen da gure esto, ontxe buruet dekoten proiektu, gula datoz burure, ez? Pekatu gula, ni oinabil pentsetan basain zuri de gabonatako zazkiretan etorten diren teiak, desietan egoten azela, zazkiren bat, ia zazkiren bat lotzen badazku bulegoan, ez da nabanatu, eta bertako teiak duzte horrek hartzen, bueno. Hori zeten da, joran eran egoten gara, venga, kaduko ingo dazku sobran eukiten dugunetari, kaduko bindazko, hau janin berdogu, Venga, janingo dugu, gutxan bizko dugu, periegaz, mektauen behartute, ez da, Bai, derrigortute, eta nik hori, gula, esango nekeo lan pekatutxu moduen, gula. Ondo lotute, gure pekatu kapitalagaz, igerten da gorkoen baskaldu barik ekarrizet jugule elkarrizketatzen, da eskertzen dutzugu doblemente, así que... Así que, beste barik, benetan, placer bat izin da guretzako, zu gure irrationetan gotie, Errigora proiektuen bosera male moduen, benetan uste dut gure entzulintzako oso interesgarri izango dala, así que beste barik, eskerrik asko, da urrengo baten be, atiek zabari dekozuz. Zuri, eskerrik asko. Errigora. Errigora, lurretik ahora, da Euskal Herri osora. Talde lana, oinarri, lagundu zeikarri. Herri bera, mugarri, Errigora aldarri. Errigora, lurretik ahora, baratzetik kutxara. Errigora, lurretik ahora, detik gora. Sustatu saretu nahian, gure esparru guztietara, heldu da agerraldia. Errigora, lurretik ahora, baratzetik kutxara. Errigora, lurretik ahora, detik gora. Errigora, lurretik ahora, entzun dugu Errigoran elkarrizketie, eskerrik asko Imar, eta oine, tarde berri baigaz. Eskerrik asko eta hor, banoie, bai. Eta Rekal. Bai. Ai. Bueno,
Eta oin aurrera ingogu, eta gure Asier teknikok bere friki tarti ekarri dozko barrio. Bai. Laixiar friki tarti, Bueno, oin aldatu txogu, oin bertan aldatu txogu. Bai, ontsa bertan. Maitan antzadan ez dagoen albuen, baina... Maitane, bai. Maita. ¿Hay alguien al volante? Maita. No se entera, porkatu. Laixiar llamando a Maitane. Bueno, eta gure saioe deituko da. Gaur sorpresak dauz. Sorpresa asko. Venga, bota. Gure saioe deituko da. Frikixiar. Frikixiar. Bueno, rekalek inda moduen. Spoiler. Es que, joder, rekal. Parkatu. No me he podido contener. Bueno, eta hemen entzuten zabiziena da Tximo Baio. Eta Tximo Baio, badakit, por ejemplo, hemen Maitanek eta Iratik igual ez da bila esagutuko. Tximo Baio, nundik nola duen bez, ez da? Ba, Tximo Baio izen zen, 80garren hamarkada, bueno, 2000garren hamarkadan egon zen movimentu baten idolue. Eta, itxoin, hau entzun dugu. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pan, pan, que tumban, que pe. Badaki zinta, no? Horren de la piara. Saca, tú tan, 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 que zumpen, que tumban, que tepe, tepe. Atún, era paté de atún. Bai, es paté de atún. Sakatun, que tumban. Eta hau izen zen, abesti bat, bueno, Tximo Baio izen zen, la ruta del bacalauko jefia, ez dakizan esan. El bacalao mayor. La ruta del bacalao, papa, ¿no? El bacalao mayor. Bai, holan. La ruta del bacalao izen zen, hori, horrepokan egon zen ruta bat, iten zena, sobre todo, Valentziatik nik ustot Katalunia behartzea bela, eta zan, asteburu guztize, diskoteka juten zan jendia, musika bakaladeru entzuten. Hau entzuten. Eta seguramente diskoteka guztietan ipiniko abien. Hau, fijo. Bueno, eta Tximo Baio, berak ipintzen dago hemen, Wikipedian ipintzen dago, se define a sí mismo como patrimonio de la humanidad. Wow. O sea, bueno, para chulo mi pirola. Para chulo, bai. Qué cebao. Eta Wikipedia ipintzen da benez, honek exituek erundotzen egun aktuazio baino gehiago eitera Europatik, Asiatik eta Japonen bebai kontzertu bat 55.000 pertsonakin egin zabela Tokion. Wow. Osea, fama mundiala hartua ben Tximo Baiok. Hartua bezan droga guztien hostien, kriston fami hartua ben. Egize da, YouTubeen bebai ikusten mozuz bideo batzuk zelan komposatzea ben musiki daudolako dokumental bat moduen da, bueno, graziosu da. Zeti, bueno, ba hori. Ni zabantza dekot. Bai, esan. Isorretako kolaka huelta eta Tximo Baioren maiaka huelta daiki... Zelan esazu? Makaya huelta. Mayakau. Osa, ruta al bacalao y ruta al colacao. Ez da lotura zuzenik hor. Ba, eskalko zanein. Eze guen hemen jurretan lehen holan garito txungorik, larogoi tamarreko amarkadan. Isorretan ez dakit. Durangon, Casa Paco eta ezin izango en plan txuna. Gara jartan. Bueno, Casa Paco, ba. Casa Paco goian bego. Eta antza, Tximo Baio 2010 urtien Eurovisionerako hautagai moduen egon zan, baina Eurovisioneko epaile taldiek edo atzera bota bien bera bestia, aurretik estrenau izen salako, eta bueno, azkenien esan Eurovisionera jun alizen. Pena bat, egiz esan. Bai. Seguramente oso nahi zengo zan. Urtetan hori? 2010 urtien, oza, hau abestia urten da... Txikile 4 ya esperimentue...
Txikili 4. Bueno, ez gaite esan aurreratu. Ai, barkatu. Ez parkatu, hori ez da tipinik gaur. Baina, bueno, ipintzeko moduen. Bai, ipintzeko moduen. Guro te san Eurovisionekoek esan bien. Ya nos la colaron con el Txikili 4. No, berriro no. O sea, berriro... Basortetan izan Txikili 4 2000 eta gehiago. Ariño. Eso. Amarra baina, ariño. Seguro? Seguro. Amarra, maika, amabi, olako zuzera. Sí, no. Bueno. A ver. Uno, el Breaking Dance. Bueno, eta hori. Macaron, yeah, macaron, no, chacarón. Winnie, wow. Chacarrón. Eta besti honen egilea zen da, el Chombo. O sea, benetan, asian, bekarri ez tezu, proitzapen oso, potolu, Honena, socorro. Claro, es que zeban, claro, el Chombo esagutzen du, lehenengo komentetan, Chombo jauna. Bai. Baina, eta jakin izen dute koizli esala, baina ez txakarron beri esane. Ba, beri da, eta berak abesten dau. Chacarrón. Mira, tío. Te lo dijo el Chombo. Bai. Eta el Chombo, besteak beste indau, el gato volador. El gato volador. Chacarrón y dame tu cosita. Bera produzinutako, o sea, berak produzidutako, bueno, ekoiztutako abestia diez. Eta pintzen dau, berak dekola el Chombo como nombre artístico, baina hitzak berak erraza, baltzari, Panaman, erraza baltzari esateko modu despektibo baten da. Txombo, izeties? Bai, txombo. Txombo da esatien, negrata esatien moduen? Bai, negrata esatien moduen, baina, bueno, Panaman. Eta berak ipine dago hor, bueno, Bai, zen artistiko moduen, abestia da moduen, bueno, esan dago, ni zer dikunaz, el txombo, bueno. Negrata esango moduen. Bera, arrasa baltzeko da, Bai. Ez da, zara rasismo horreri huelta bat emoti, Berrotamabi urte dekoz, eta... Jubilaute dago, Bueno, berrotamabi urte dekoz. Youtuberra da. Youtuberra da. Ni youtuber moduen ezagutot. Bai. Aitortu behar dut, ni esampliatzeko referentzia batzu txomon eskuti da, tozela. Guau. ¿Le copias? Es. Me cultivo, me aprendo, o sea... Iruditu jate, abesti bat hizkuntzi ulertu barik, bueno, hizkuntzi ulertu barik abesti friki bat, zetik da oso grazioso da. Zantzuten dozu eta... Eta hori, horretik ikarri. Chacarrón edo macarrón? Chacarrón. Chacarrón. Es que eta videoclip ikusi eskero bai, oso ondo. Oso potenti. Bai. Zelako oroitzapen honak, chacarrón. Bai. Zer deko guain? Zer deko gor de fondo? Madre santísimo. Wow. Oda guaia ikuste esan la sierra disfruto todo bueno. Ya. Eta o videoclip como un niño. Guau. Au bai, es. Hor dago. Bai! Mikrofono jauzilla dukana, bueno, estu dizue, zuten dugu. Bueno. Ai, ama. A ver, abestia. Guai da, eta izan superbirela, zeti videoclipien agertzen da oio bat, dantzaite moduen, eta editore crack batek jabenelako bidizo bat, eta bidizo da oso hipnotizantia, zetik ikusten dozu, eta eske ezin dozu itxi ikustieri. Eta oso... Ba, jakin deixun Asier, Rodolfo Txikili 4 2008an juntzela Eurovisionera. 2008an, ostras. Hostia, hainbeste denpora ya. Bai, tío. Hostia, Buenafuente... Amala urte. Buenafuente badeko surtetxuek, Ja jubilatzen da. Ba, bueno, baina hau... Chicken masala hau potente, Chicken licuatre. Chicken licuatre. Chicken licuatre. Bueno, izen alda, Chicken licuatre.
Bueno. Eta... Pep. Baina, konturatu, meset parkatu, Asier dabil abestisek nazten, kual DJ, edo ez abesti berdina da. Abesti berdina. Ai, pentsado ya no. Flipau indosu, Pensado te potes una sarrera abesti bat, y yo, ¿tú cómo hila? No tiene platos. Será niñao. Ya, vaya. Vale, parkatu. ¡Ay, mae! ¡Ay! ¡Bai! ¡Oh, mama! Joder, parkatu, así, que te va a robar la sección, macho. Esas. Te equivocas al pensar que ha cambiado. Sigo siendo la misma de ayer. En mi vida sucedió algo bello. Y por eso, distinta a la vez, consiguió borrarte de su mente. Y su llanto hoy alegría es. No cambié, no cambié, no cambié. No cambié. Sigo siendo la misma, pero ya no sufro por tu querer. Abeste honeko paradogiko da, bere garaian Tamarak abeste ban, no cambié. Eta hoy nue horrekin. Claro, es que recal, es que A ver. Es que sale ni baino horrekin, ¿sabe? Eta asko gustau jatzu, Bueno, hau bere epokan, hau abeste abenien, deitze zan Tamara. Bueno, eta beste batzuk esaten, eguen Tamara eta beste Tamara bat abeslari zen, orduen hau zan Tamara la mala. Tamara la mala. Eta bere izena berez da María del Mar Cuena 6 dedos. 6 dedos da bere aman abizena Margarita 6 dedosetik etorrike. Eta bere lehenko izena Santa Mara, gero kanbitzau zan Ambar izenera, eta gaur egun deitzen da Llurena. Llurena, Eta nungo da, ba Santurtziko da. No! Santurtziarra da, bai, frikirik onenak, amen dekoguz. Benetan Tamara, Euskaldun. Eta ez dakit, bato batzu gogoratuko basarien nik uste rekal gogoratzen dela. Bere ama, Margarita 6 dedos sana, bere boltzu ladrio bat erutaben, bere Tamaran fanak golpez joteko. Bueno, fanak edo haterrak, O haterrak, hori da, geizau, bai, geizau haterrak. Baina bere fanak askotan haterrak beba zien. Orduen, por si acaso, ladri boltsillo. Me encanta odiarte, Tamara. Bai, eta hori... madre coraje. Esa madre coraje. Guten zan ladrilloaz eta jota ben jentie bere. Pues ze ona, chaval. Eta hori, eta Margarita gaitik bai esango gule. Encontré un amor nuevo y con sus besos. Eta berakin batera Leonardo Dantes egon zan. Leonardo Dantes, beste frikazo bat. Beste frikazo bat. Ya kontzigiralduko, bai. Eta hau egon zan, Kronikaz Marcianasen eta Eiotxe zan abestisek, Julen Guerrerori eta Rauleri. Canal Pluseko el día despuesen. 1989. Eta hau abestia 2000 garen urteko da. Leonardo Dantes gero reality batzutatik pasauniko da. Eta frikienetatik, frikienetarikoa da. Bai, estatu mailan top 3. Bai. Leonardo Dantes, Toni Genil. Leonardo Dantes. Bueno, toin entzungo beste gauza bat. A ver. Ipintzen badan Leo? Pleian. Leo? Leonard? Leo? Are you there? Bueno, hau abesti internacional bat. Niri asko gustau jatena ikusina benien. Eta videoklipekin gainera batera da abesti friki perfektua. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Gainera da odiosu, orduen ja egiten dago. Borobildu egiten dago. Apple pen. Pineapple pen. Hau da, Jose Txuke abesti bat atara izango behar, bezala, Apple pen.
Jose Txunonoz bere karrera artistikoa bultzatu nahi ez gero, olako abesteratara. Uda baten, kriston kaki emon Euskal Herri mailan. Enbiko ginen Jose Txukin enbiko ginen abestire mate. Abesti bat. Bai. Bueno, eta honen inguren ez tekot inungo informaziorik, beraz. Bueno, nik esan aldot, tu cara me suena algo programa baten. Imitaba bien. Nori zen zan hau, aurkezli, hostia. Manel Fuentes? Ez, egoten dana ahora kaigon, bai, zera. Arturo Valls. Arek gehiaben. Apple Pen, eta gara. La clavo. A ver, ez dago historia. Jo, banik hori urte ikusi nahan, da ez nahan ikusi hori. Banik uste berak llebala, ez daki berak. Gero ikusiko. Ez daki zaitik bera betxaut izen zala, baina, bueno. Eta tipo enungo edan, ez dakit. Usto dela japonesa. Bai, usto bai. Olako agoza beti inguru horretan dira. Bai, japonesa horretan die unos putos caras. Gangnam Style bai, korearra esan, ez? Hori beukinen lista, baina esagot. Bueno, hori esagune da. Lar esagune, lar instrumentos. Brutal. Eta bueno, eta azkenen goz, ekarrikot, niri eske grazis asko itoztie, oin eiat etorriko, baina alemanizako abesti zelan ditzen die, eske oin eiat etorriko izena. Alemanizako abesti tipikuek, tradizionalak, izeten die... folklorikuek. Bai, folklorikuek izeten die... Jodelei! Bai, tirolesan abestiak. Eta die crack batzu zetik, deki abotzien olako... Da graziosu, baina kantetan dabe ondo, kabroiek. Eta die osonak, eta horrekin itxiko txuet. Bueno, itxiko txuet Franz Lang, 1980 urtien jaio zan tipo bat, oso ahots habilidade handizeko kosenak, 2015 hil zan, eta 20 urrezko disko atara bezan, eta platinozko disko bat. Osa, ukia ben, fama desentetxo. Eta hori, eta nik honekin amaitu bat. Eta honekin itxiko zaituet. Ni anima unaz, super gustora gonaz. Ni bai. Barkatu, ni uste... Igual pizka luzatu naz, baina... Apurat gora etorri nazela. Barkatu. Bai, oza, eixe zapaldo ostezu, baina bueno... Bezes barrutik uste jatan urrengoen batera ingo eta jazta. Eta listo, ez? Dinot... Bosalaz etorriko naz. Eta jakin deizuen, ez dugu ondino esango data, zetik ondino por si acaso ez dugu esango, baina laster laixiar ratitik ez. Abadetxien, ukiko dugu. Gaztetxien. Ez dakigu nok antolatute, baina batematek antolatute. Ukingo, gu. Elkarlanien, ez? Elkarlanien, danik elkarlanien, ukingo dugu. Abadetxe feat laixinger, oza laixiar irratea. Bai, hori da. Featik gaztetxea. Friki gaua eta olako abestiak eta gehi hau entzuna izango dozu ez. Abesti gau horretan. Gau itzela izango da. Frika gau izango da, imaginaut disfrazak eta ukiko dugu zela. Eta ja berotxu etorten hasiko da, así que izango da, nik usteot gau bat oso ona kartela eta atarako gu, así que bueno, jungo sari enteretan. Eta bitartien, itxiko dotzuet tiro jodelei abestiarekin. Endlich hat sich herausgestellt, dass wir als Leben
Hier war mir mein Herz weint zur Vollseligkeit. Auf und auf, wie war's mit mir, mir von oben klingt. Heit hab ich mein Herz mir an die Welt verschenkt. Bueno, txalo eta guzti. Entzun dugu Asierren tarte barregarria. Benetan Asier. Ona, Bueno, nik disfrutagot, ez dakit jendia espertu da, baina nik disfrutagot eta nik ustot Rekalbe bai. Oso nada, la Jon Rekalbe bai, nik ustot hay contenido intenso que hay que echarle jugo. Hori da. Hay que sacarle jugo. Eta heldu da, azken momentu ia, eta hasiko gara Laisinger aurkezten ez da. Bai? Ja, Laisinger zer da? Bat entzule barri bat badekogu, zer da Laisinger? Bueno, Laisingerren da gure lehiaketa, Laizia erratiko Laizia hartzen saioko lehiaketa, eta bertan jartzen dugu abeslari ez ezagun bat edo sekretu bat abesten, eta zuek enbierdo zuena da asmatu nordan abeslari eskutu hori. Ba, igual esatie, abeslari hori Euskal Herri mailan edo gure eskualde mailan ezaguna izaten dela, ez da? Hori da. Bai. Eta horretan gabiz. Eta lau aukera emoten dugu. Hori da. Bai. Pasan hastien batzuk motibo zien pixka eta 5 aukera. Bai, eske... Atara izan, lau izaten dien. Bai, eske... Tartien, programan zien urten zan Doni Bane Garasi eta inbeste Garasi, oskon esan ginen, hori sartu enbio. Doni Bane Garasi. Bueno, badakizu Doni Bane Garasi jaztala, baina bueno. Bueno, spoiler. Ya aparte hartu dozu, así que... No, igual ipide bina intrue. Igual ipide bina intro, bai, ez? Venga, prestekot, así que... Venga, va. Juantxu frioleri fosfa, zisoleri zamene, ainolari, trainolari, guantxu trebol. Toma. Igual da hori, bueno, gure gidaria ja okupaute dau. Bai, beraz, aurreko astien ukin ginen abeslari bat. Horia. Gure Laizia erratean oso ezagunedan abeslari bat. Bai. Ez dugu esango gehiago. Eso, niñones. Baina entzungo dugu zer abestu oskun, adibidez. Venga, bai. Maitanez, oza, lagidaria, motozte su permiso ipintzeko? Bai. Edo ez? Ai, aurrera. Venga... Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. Hori da... Toma. Kantu kolore. Ba, honek ukingo dugu, seme alabak edo ukingo dugu, eta seguro. Zeitik kantu kolore kantetako. Bai. Seguramente bai. Igual bai. Bai, nik uste bai. Señote, Doni Bane Garasi igual. Doni Bane Garasi. Ba, ez dakigu. Seguramente ez. Baina... Kontu da, entzuliek entzunein dabiela, eta erantzunein dabiela. La aukera hemen gainu zen, igual egokize honek barriro be gogoratzien. Bai, errepasutxo bat. Ja, bueno, berez bost izen ziren. Bostak botak. Bai, botak. Bai. Lehen aukera, A, Garasi Beloki, parentesi hartien, aktoria. Aktoria. B aukera, Garasi Otegi, parentesi hartien, SBS. C aukera, Garasi Hortuzar, parentesi hartien, SBS. D aukera, Doni Bane Garasi, Serrote. Eta aukera, Garasi Uriarte, gure fana. Garasi. Dana Garasi. Garasi badakigu deitzen. Garasi fijo. Esan biogu, entzule batek, erantzunien Garasi. Tomas, matu dozu. Baina gero esplikazio emon dago eta erantzun konkretu bat emon dago, Ia. Bai. Bai. Dinosu WhatsAppeko? Bai. Gero esan dago. Garasi dala badakit, baina ez dakit justo nordan, baina Garasi ez dakit nor. Eta asmatu dau? Eta asmatu dau. Toma. Bueno, oin igual audizuek badekoguz. Bai. Entzungo guz. Venga, lehenengo entzungo gu. Hauzien ja, jakingo nordan. Bai. Aupa, equipo, zelan gabiz, akortan zari eniaz? Bai, claro.
Lehen ditutzu. Baina, bueno, metik konfirmetan dutzu datorren hastien horre gongo nazela. Ganera atzo kasualitatez josetxugaz kurso nintzen, eta ark pesa usten datorren hastien arkitzeko kontu etedekon. Ez dakigu oso fitxetako izango da, baina, bueno, bizek agertzekotan gauz. Eta gaurko honetan mezue bialtzera animatu naz, aste honetako leixingarren zunduan nien, emozionau eta dan egin naz. Oso gertuko pertsona bat hor, gure abeslari eskutu lanetan, eta horregatik parte hartzi erabakiot. Eta esango nuke, aste honetako leixinger dela, Garazi Uriarte, haupa gara, zelako abotza, hori da bai hori kantakeri, igerten da odolien dareoela guk kantu, Eta, ba, bueno, keinu moduen guztako jaten nire parte hartzi, Garaziri berari emoti, Osea, ba, nire parte hartzi edo nire boleto txue Garaziri eskaintzi, jake parte hartu da ben, ba, keinu moduen ustot detaile politxe izango zala, eta beste barik, ba, urrengo hastien egongo gara, falta moten zaituet ekipoa, eta bai, entzule epe bai, asik, enga, gogorrekin, eta laster batuko gara. Egurre! Bai, zuri be falta moten zaitu, Ander. Bai, potente hori. Bai, gure gidari jauna. Gure gidaria, bai. Ja, tasmatu hau? Beste... Beste audiori? bideko. Vale. Maita, beste bideko. Haupa laixiar, aste hontako abeslari eskutue, Garazi Uriarte izan leike? Preguntie da. Preguntie. Gero erantzun. Ba, gero ikusiko dugu. Bai. Eta beste erantzun bat badekogu. Ja. Asmatu aldot. Asterokue. Bueno, aurrekue be asteroko izan da, eta ez dut entzun, baina ni seguramente bertso baten itxuri deko. Bertso baten itxuri deko. Baliteke beloki, baina ez dut uste, otegita hortuzar, ez bata ez beste. Doni banera pozik, joango nintzake, kantu lagun hartuta, gure Uriarte. Kantu lagun hartuta, gure Uriarte. Aupa justo! Wow! Aupa justo! Bueno... Justo hori hasi bigara papeleta gehiago moten, bakarrik bertso bat egiten eskuleko, bieltze eskuleko astero. Ez bakarrik parte hartu, eta audio, ez, bertso bat. Nik esango neuke, ez hori bakarrik. Egun ematen jumi gara, Kristina eta Justo netxera, Zuzenien grabetan. Bertan grabetan. Bertan egiten irratxailue. Interneta txarra hori da... Ai, horretarako dauz. Mobilien Karo. eta oso ona ez dauan. Ez dau koberturaik. Koberturi eskaz dauan. Baina, koberturi hona dauen egunien, ara jungo gara, irratxaio garretan, eurek permisue, euren permisuaz. Eta nengu, bertso saio bat engozkue Kristinak eta Justok. Bai. Euren artien badakigu bertsotan ibiltzen diela, así que... Eta hori, horre die gure entzulien erantzunek. Asmatuko bien? Hori, entzungo gu erantzuna. Entzungo gu. Venga. Haupa, Garazi Uriarte naz, zuen entzuletako bat, eta hori eskerrik asko ni askontetiarren zuen lehiaketarako. Oso handi bat... Haupa, Garazi. Garazi. Epa, Garazi. Gure entzulerik... Uriarte. Justo eta Kristinak matera gure entzulerik maitatuena. Bai. Zema zari erungo abezan Garazik. Asko eta merzite. Bai, ez da. Asko eta merzite, dau amen, deko guamen sari bat berari emoteko. Epa! Esango txugu, Garazi, ongo hastien bai, Montostera eruteko kompromiso hartzen dut. Eta gero handik, zure kuadriakoren baten giltze hartu eta handik pasau eta junbile. Zaitik, bizioko sagardu amen dau. Bai. Ondo dau ondino, freskuran dau gordeta. Estogu edan. Eta laster ukingo zuzuretxien. Bale? Venga, Garazi. Eskerrik asko danagaitik. Ja. Eta oin, erronka barria deko gulebe aurkeztu. Ez, baina, lehenengo? Sosketa. Bueno, bestelan sosketa barik, venga. Venga, bai. Ez da bera. Ez, maitan, Sosketa bio. Nik. Zuk. Bai. Epale. Venga.
Venga. Pero kokodriloa, aurrera doa. Urrengo asterako apunta biogu abesti bat, sorteo egiten dugun bitartien ipintzeko, ez? Ja. Kantaukot nik. Venga, oso ondo. Bueno, redoble ipiniku? Bai. Venga, va. Au. Me gusta. A ver. Norda. Ia. Jon Arruabarrena. Toma. Jauna. Semie Mexikon dekona. Bai. Badeko. Bai. Jo, segondo. Mexikon ondino dau? Bai, nik dakiela? Bai. Bueno, txinera juteko zanda. Bai, ondino ez. Ez dakite? Jo, sos Maria. Horretik bini hotzute olako arpei raroaz, edik ez dakit niko zondo nundi, oza, ez dakit Mexiko txinara juteko salakuen da ez dakit zer. Oin dinezule, enau ziur. Ja. Baina, bueno, deitu emiko txiau, ez? Bai. Venga, guesan, aia hartzen moskun. Venga, tonu emoten dau. WhatsApp bidez, a ber, ongotan, ondo entzuten magaituen, beti biltzen gara zuekin, baina, bueno, a ber, gaur. Jon, hartu izu. Leixia erratiko telefonotik ditzen gabiz da, bakizu nundik gabizen ditzen. Hartu. A ber, Jon? Epa! Apa! Aupa, Jon! Aupa! Hola, Jon! Bakizu nundik gabizen ditzen, ala? Bai, zeuren zenbakillo deketuta. Hombre, claro. Zorizionak. Tokau jatzule papeleta doblie. Papeleta doblie toka jatzu ongo hastien, errigorako otzari eruteko. Hori da. Bai. Aiba! Baina, papeleta doblie. Sartuko zara datorren hastien, sosketa nagusire, bi papeleta gehi zaukin. Betxo? Bai. Así que... Zer sari edo, zer izela... Errigorak eskeniteko otzara eder bat. Produktu ekologikoekin eta... Ez dakit, edo letiri edo tokoiakon bai, pentsetan dode. Izen alda. Igual bai, igual otxara izan bai. Betxo, eskerrik asko zuri parte hartziarren. Bakigu, behin baina hoizetan parte hartu dozule, eta eskerrik asko. Olako jendie bierdu, olako entzulie bierduz. Hori. Jarraitzen dute, zera entzuten, igual zapatu goixetan edo hola nupintzen dute. Oso ondo. Eskerrik asko entzutiarren, gure entzule bat izetiarren. Eta galdera bat enbiotzu. Bai. Galdera bat. Jokin oin, nun dau? Mexikon edo Txinan dau ja? México. México. Esto gugakin seguro. Bai, ni... Hemen, useinipez, han estotzi itxi jueten, eta ja joen zan, ja Mexikora, eta Mexikon dau. Hori. Gaz, posik, eta alai. Hori da. Bueno, oso ondo. Abeti posik eta alai, joder. Bueno, bueno, zerati pase viernes... Ez, ondino iatzu tokau. Ondino iatzu tokau, guztiz, papeleta doble toko iatzu. Papeleta doble toko eta ja, datorren hastien orduen jakin gozu iatoko iatzu nego. Datorren hastien tokau baiatzu, datorren hastien dituko txugu, eta orduen ikusiko zu tokau baiatzu edo ez. Baina, oraingoz, papeleta, jende asko, baina papeleta gehi zaudeko zuz, sari hori irabazi alizeteko. Vale, behitu, horregan ja posik nau. Ederto. Oso ondo. Oso ondo. Vale. Eskerrik asko, Jon. Gabon. Amarra joda be, izan kanpaia. Ja bagau amaitzen ja benetan, gaurko laixi hartzen magazin hau. Eta, azken erronkagaz itziko guz gure entzuliek, ez da? Bai, klaro. Ia. Badeko audio barri bat. Bai, eta, bueno, azkenen erronkagaz itxe baino, egin hau, azalduko dugu... Zelan parte hartu? Zelan parte hartu bidan, ez, baina, zein dan, saria? Bai. Saria entzun dugu gaurko elkarrizketak, esan da buena, ez da? Zer da, errigora. Entzun, esposu entzun. Bai, hori da. Errigora, oker espan hau, ben Nafarroan ibiltzen dien ekoizleek, sortzen da bien, produktu sorta, eta proiektu horrek hartzen da Rigora izena, ez da?
Bai, eta euskera sustatzeko kanpaina egiten da, diru lortzen da euskera sustatzeko. Nafarroan, eta ez dakit Nafarroa osoan, edo Nafarroako hegoalde horretan. Hegoalde horretan, bai. Oso matxakaute dauena euskera, eta nik uste dut horretarako erabiltzen dela gehien bat. Proiektuan helburu hori da. Guztiz. Euskarari puska da euren lema. Hori da. Eta bueno, eta eskerrik asko Rigora. Bai, eskerrik asko. Ja, orduen, zer da laixi hartzen? Laixinger. Vale, venga. Zer da Laixinger? Venga, Laixinger, zelan parte hartu. Zelan parte hartu. Bai, vale. Bueno, guk igongo dugu, edo bielokotzu WhatsApp abestia, eta zuek parte hartu gure badozue, bidali behar dozue WhatsApp bidez 654-03794 telefono zenbakire WhatsApp bat, audioek asko eskertun doguz. Bestela, sare sozialetatik, Instagramen, Facebooken edo Twitterren, WordPressien bebai itxialdozue iruzkin bat, edo YouTubeen bebai. Baite, danak behitzen dugu zuk. Bai. Guk 4 aukera eskenik duguz, eta zuek bat aukera otu biozue. Eta horregaz, aurrera. Ia asmatzen dugu. Gure kondairaren zama, aize arrotz batek darama, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Aizer tristea etxea makendu diotena, etxerik abere oi ama zerrito mena, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Nafarroa, Nafarroa, gure etxekoa baroa, arranoa, arranoa, amarik gabe noraoa, aralartik irati aritza eta pagoa, bera ere bizati eta josirikaoa, arranoa, Nafarroa, etxerik gabe noraoa. Opa. Ez ara Nafarra izango. Nafarra izango. Nafarroa. Bai, Nafarroa. Ez dakinik. Aukera batzuk egingo guz, ba? Bai, a ver. Pista bat, konkretu mongo gu. Ane ditzen da gure. Ane. Opa, Ane. Abeslaria. Eskerrik asko Ane, gugaz kontaktu jartzea. Ane, ze Ane. Hori da gure dudi. Beka? A ver, lau aukera dugu zuez. Aukera. Ane Lindane. Ane Lindane. Twitterren da... Twitterren eta asko ibiltzen da. Asko ibiltzen da, ez? Bai. Be aukera, Ane Igartiburu. Ane Igartiburu, benetan... Eldorri xarra? Ez dakin nordan ongo azteko Leixingera, baina Ane Igartiburu ilusinu ingozten. Bai, eta botza kontuz Ane Igartiburu. Bai. Ia, ze aukera da Anete. Hombre, Anete. Gure entzuli, eta... Gure fana barriro bestu. Euleko zera... Bezke bebai alda izan. Claro. Bai. Eta de aukera da Ane Asparne. Ane Asparne? Ane Asparne nor da? Ane Asparne. Bai ezagutxotela bai. Bai ezagutxotela bai. Ontxe torriate. Haupa Ane Asparne. Ane Asparne. Eta horrarte gure astenetako laukerak. Zondo. Esan bezala, parte hartzeko, bai WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, WordPress, danetatik erantzune egon. TikTok, ondinones. Engo gu, eta no zengo gu, ba. Aukera polita izin leike. No zengo gu. TikTok aiten dugu nien, laixi hartzen, Laixingerren parte hartzen dan audio horregaz. Dantza batetik. Haze baten nemos. Erronka bat. Ni eraz ikusten, Ez, baina dantzari bateko gu ekipuen. Dantzari bat, egize da. Ostras. Buau. Egize. Vale. Bueno, orduen esan moduen, aukera bat aukeratu. Eta aurrera, bota hori, eta... Audizuek eskertu noguz pilo bat. Bertzuek. Venga, just hori... Kompetentzia enbilako. Just hori, papeleta doble ipini bitxegu, bai. Bai. Bai ez, ados hausia. Bai.
asamblea baten bigu. Bai. Ados hausia? Bai, aprobado. Datorren asterako papeleta doble. Ha decidido justo papeleta doble. Hore da. Vale. Mañana soli justo papeleta doble. Hore da. Eta hau izan da gaurko. Dana. Claro, es que estekogu Ander, estekogu Aimar eta amaitzeko arazu dekogu zuk. Benetan amaitu. Zelan borobildu amaiera, ez? Ja. Amaitu dugu. Amaitu dugu. Eta, claro, Anderrek eta esaten dabe, eta Aimarrek eta esaten dabe, bai, eskerrik asko entzule hemen egote arren. Hori esango. Hori ez da esaten, hori seguro esaten. Bai, ez? Bueno, hitz politek eta holan. Por supuesto. Eskerrik asko gure entzuliei. Barikuro, Gabas, oina marrak eta seidie. Horre egotiarren entzuten, bihar goizez be, zapatu goizez be, askok, entzuten gaituzue. Bai. Domekan be izen leike, eskerrik asko danoi horre egotiarren, gaurko 23. saio honetan, entzutiarren egotiarren. Entzuten egotiarren. Eta, benetan bihotzez, humora apur bategaz bega amaitzeko, ez? Laixiarri ratioan eri forman boti horren, esatarizek ez gara eser, entzule barik, eta zuek hor zauzi, Eta aite bizto. Aite bizto oso maiten. Eta laster gingo zuez friki Gaba horren inguruko barri gehiago. Datorren hastien gehiago eta gogotz. Agur. Agur eta gabon, ondo izen. Asko. Are you waiting for the grave? That's okay. Weren't sure. We're getting